beep, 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 Arratsaldeko 7:00 dire.
Kaixerna irrati librea, 102.8. Gabon maitiak, ni Marixu Lufrain naiz, eta orain guatzera joan miolenago, ipuin goxo bat kontatuko dizuet. Horretarako, begiak itxi eta adi entzun. Behin, bazen baso batean, uso egalari bat. Ederra, alaia eta ausarta zena. Eta ideiak argi zituena. Izena zuen Loixun. Heldu bilakatu dela, iritsi zaio joateko eguna. Gurasoen etxea utzita, bilatu behar du bere kabia. Senideekin dabil aratonat. Xeme aztertzen zuaitzak. Ala adaboru berdeak, nola urre kolorekoak. Batzuk arbolak hasi dira hautatzen. Zein den ere kasu eman gabe. Dela pinu, dela gereziondo, dela pago, ala urrondo. Gure osoa, ordea, zorrotza eta zolia, arbola guztietan ari da begira eta begira. Ez du edonon eginen bere kabia. Paradisu bat nahi du, berdea eta sendoa. Barrezka ari zaizkio beste usoak. Zorotzat hartzen dituzte haren asmoak. Behar aldain beste pentsatu, kabi bat jartzeko hainbeste kontu? Zuaitz bila eta bila da bilela, zeharka ikusi du ametxetako arbola. Adarrak zabal ditu zumar zahar handiak, eta urreratzeko egiten dio gonbita.
iritsita, non nahi ura eta hotza. Bestek dituzte kabiak blai eginda. Baina bere kabian gure lagunak goxo dago, bero eta lehor. Zer nahiri behar badioziu ekin, ongi pentsatu dena, lehenik eta behin. Ideiak argi eduki behar dituzu aurretik, eta ez duzu galduko denbora alferrik. Kaixerna irrati librea, egundabi.bortz. Ongi etorri uin arrastoen bila musika saiora. Eta 2016ko apirilean gaude, eta hau 8. saioa izanen da. Aintzinko saioetan emanaldi berezi batzuk egin izan ditugu, egin genituen monografiko berezi batzuk, Mali hiriburuzkoak bat eta bertzia azkenekoa emakumezkoei dedikatu geniena, eta oraingoan itzuliko gara betiko formatora berritasun batzuk ekarriko dizkizuegu.
has gaitezen bat, eta Estatu Batuetatik hasiko gara. Laroiko hamarkadako talde haitz ezagun bat, folka, countrya eta punka hasi zituena, garai hartan berritasun handia izan zen. Eta segitzen dute, atxonek, jotake, eta 10. diskoa atera berri dute, bai dela gutxi. Violent Femmes ditugu, eta ondarreko diskotik Memory. Don't remember anything you said. I don't remember any books that you ever had read. I don't remember the sound of your voice. I don't remember, but it's not by choice, so I wish I could remember something you said. I wish that I could read every book that you ever had read. I wish I could hear the sound of your voice. I don't remember, but it's now your choice to come back from that well of the void. Come back so that I can tell you how I'm annoyed by the fact that I can't remember your smile or your frown. I can't remember the name of your hometown. I don't remember the color of your eyes. I don't remember, so hey, I guess it's a little surprising that I want to. Will you wonder, would you wander back from where you are? You see, I cannot see, but I come so far with a little guitar, and I play in bars, and I'm lost in stars. Memory. Come back from that well of the void. Come back so that I can tell you now I'm annoyed because I come so far with a little guitar, and I play in bars, and I'm lost in stars. Memory. Milwaukeetik Violent Femmes genituen. Punka, countrya eta folka nahasiz, joan den urtean azken arroken ikusi genituen eta gozatu genuen haien adintsuak garenok behin bai. Barkatuko duzuen ere bozaren egoera, katarro batetik ateri berria eta zintzurra alaxe ibiliko da, baina, bueno, espero dute ententzea erratzen dudana. Segituko dugu bigarren kantuekin, eta oraingoan Afrika aldera joanen gara, salto eginez Niger aldera, hangoak dire, edo da Bombino izengoitiekin ezaguna den musikaria. Tuarega eta tuareg roka eta bluesa egiten du, gitarrista da, eta bai dela bisa jo Mali hiriburuzko manaldi berezi hartan ez genuen sartu, ez baita Malikoa, baina ana agertu ziren hainbat talderen antzeko musika egiten du. Bere ondarreko diskotik, 5. diskotik gaituko dugu Tamiditine Tarhanam. Itagi
Bombino entzun berri ditugu, Nigerretik. Nigerretik berriz salto bertzialdera eta Chicagora itzuliko gara. Mavis Staples, 76 urteko gospel kantaria da, urtetan bere familiarekin gospel talde batean aritua, Staple Singers izeneko taldean. Eta bakarka ari da azkenuke urteotan, eta berriz fama lortu du. Ondarreko diskoa, orain dela gutxi ateri berri du. Ja 14. diskoa bakarka, eta bertatik aituko dugu Don't Cry. Don't cry. They'll say they love you when juice is flowing, when money is gone. They must be going. Sometimes ain't pretty coming from a friend, but you'll be ready if it happens again. Here, take my word, take my life. Don't cry. Don't cry when they want to sell you. Don't cry when they want to fight. Don't cry when they don't believe you and you know you're right. Don't cry when they want to paint you into a corner of their design. It's your innocent blood they want. It's your innocent mind. When you know you're right, don't cry when they want to paint you into a corner of their design. It's your innocent blood they want. It's your innocent mind. Well, the world is big and often wrong, but your heart is bigger and twice as strong. Sometimes a mystery, sometimes it's blind, but it won't deceive you. Doesn't lie. Here, take my word, take my life. Don't cry. Here, take my word. Here, take my life. Don't cry. Here, take my word, take my life. Don't cry. Mavis Staples famatu egin zen oai dela urte batzuk. Lehendik ere bazen famatu, baina bereziki Wilcoko kantariarekin disko bat atera zuen Jeff Tweedirekin, eta orduan zabaldu zen segurazki jende gehiagok ezagutu baitzuen. Zeituko dugu doinu beltzekin, oraingoan xuri batek egindakoak, ja urte batzu daramatza gitarrista honek musika munduan bere taldearekin aritu izan da maiz, 9 disko ditu bateriak North Mississippi All Stars taldearekin, beti blues rocka landuz, eta bakarkare 3 disko dauzka, bakarka atera duen disko berritik aituko dugu kantu bat, Blues and Ballads du izena diskoak, eta hoxe balada eder bat Mississippi aldetik. Ashes to ashes and dust to dust. The club burned down to the concrete floor. The old jukebox won't play no more. Crack cymbals and the queens of Africa. In the moonlight shining through the trees, honeysuckle on a southern breeze. I miss the moonshine and the old times, sitting in with the house band and the bootleggers of the bottom land. Old Gabe used to blow up and down the picnic ground with Bobby Ray Watson and young Kenny Brown. People ask me what it was like out in the country on a Sunday night. Heap see, but might few know how old Gabe used to blow in the moonlight shining through the trees. Honeysuckle on a southern breeze. I miss the moonshine and the old
old times, sitting in with the house band and the bootleggers of the bottom land. I miss the moonshine and the old times, sitting in with the house band and the bootleggers of the bottom land. So let's do it like we did before. In Marshall County down Highway 4, a gangster walking across the two-joint flow. Butterfly bug jumping drunk outdoors. The old folks know what it was like out in the country on a Sunday night. So pour some on the floor and do it like we did before. In the moonlight shining through the trees, honeysuckle on a southern breeze. I miss the moonshine and the old times, sitting in with the house band and the bootleggers of the bottom land. I miss the moonshine and the old times, sitting in with the house band and the bootleggers of the bottom land. Moonshine, I miss the moonshine. I miss the moonshine, a Mississippi moonshine. Moonshine kantua haitu berri dugu. Ez dugu aipatu kantariaren izena, bai bere taldearena, North Mississippi All Stars, baina Luther Dickinson genuen, bluesa eta rocka eta folka nahasiz maixuki. Black Crowesen ere aritzen da gitarrista lanetan, baina guk bakarkakoa maiteago dugu. Seituko dugu ba, urrengo kantuarekin, eta Mississippi aldetik Bidaso aldera itzuliko gara, gure ibai ondora, bertan hazia da berako kantautorerik ezagunena, bluesa norbaitek egitekotan ahotsakin ongi menperatzekotan berak menperatzen du, eta azkeneko diskoa oraintxe berriki ateri berria du, labetik bero-bero atera zaigu, Otzikarak izenekoa, 9. diskoa ja, eta doinu rockeroekin itzuli da, ez barkatzen. Peti. Orgullo, ahí se
Petxi eta etxeko uzta itzuli dire, etxeko uzta bere betiko taldea, betiko lagunak, Teietxe Anaiak Igor eta Inigo eta Joseba Irazoki gitarrak irrinka zorrotzetan, hainbat estilo landu ditu azkeneko diskoan, izanen dugu aukera behar bada bertze saioren batean, bertze kanturen bat aditzeko. Ta urrengo kantuarekin segituko dugu, Petxik ongi ezagutzen duen gitarrista batekin, bere taldea urteak egonda deusar gitaratu gabe, eta itzuli dira, bat urte egin ditu bertze proiektu batzuetan, baita Petxikin ere, berarekin atera baitzuen disko bat, Xabi, Señor No, eta hoixe da, hain zuzen ere, Señor Noren azkeneko diskotik, A veces no, Donostiako punk rocka. Desconectar, olvidarme de esto, un ermitaño, sin marcas en el pecho, sin pantalones, sin calendario. A veces tengo miedo de la luz de la mañana, esquivo el día, se queda en blanco, me duermo en el vacío. Un ermitaño es tan pesado. Se detiene, se cuelga en el vacío, se desvanece, me mastica, me devora las entrañas, es tan pesado. A veces se me escurre como arena entre las manos o me sepulta y me ahoga bajo tierra. A veces quiero irme, un ermitaño es tan pesado. Señor No, genituen bertan Xabik eta Petxik aski maite dituzten australiar doinuak irudikatu dituzte, azkeneko diskoan, bai Petxik, bai Señor Nok estilistikoki hurbilago dago, bai, Australiako punk rocketik, eta hain ere, Donostiatik Australia aldera joanen gara. Zazpigarren diskoa du ja, hango talde ja veteranoa erranen dugu, joan den urtean Iruñe Donostian ikusteko aukera izan genuen, zuzenean kontzertu edarra eman zuten. Eta azkeneko diskoan arrontin aldatu dute soinua, rock abanguardia, elektronika nahasi dute, baita dantza puntu batzuke, rockarekin nahasiz beti ere, eta nolapaite euren ibilbideko soinua aldatu dute arrontin.
hori bere fansentzat ez dakit ze gisako erantzuna izanen den, ze ondorio ekarriko duen, gogorragoa da haitzeko, lehen gordina zen gitarra aldetik, haituko dugu Perth, Australia aldetik, disko berritik, euren azkeneko diskotik, Boredom haituko dugu, The Drones. The bugs are growing like a fingernail, slower than the dollar's pain. I want the hunger and cold of the nights of old, when there was blood up to the Himalayas. I'm saying farewell to the welfare state, the only comfort is the caliphate. I'm guessing Warsaw Beach, any old North Shore beach, or any western suburb single player. I'm looking for the type of test, a cataclysm make me beat my chest. Man, any kind of ism, bits of singing competition on the TV fat with Nash and Whale. They got me singing in a different scale. Don't wanna push no prank or join a baggy gang or flip a burger for the infidel. Here, no one ever lives to tell what's at the bottom of an oil well. Gonna take a peek down there, put my index finger in the air. Gonna tag it with my username, and you can flag it for its guts and brains. Got me a lawyer in the ACT, got me the fuck out of the PNG. I'm telling your foul states, they ain't exactly great. They need this prison in the Bismarck Sea, terrorist summer in the southern lands, and shock and awe is all for stretch Humvees. Yeah, the casual exhibition of a recent acquisition, all the intervention they got planned. I miss the hustle of the Baghdad days, it went a shithole in the late 80s. The thing with W, don't let it trouble you, it's all a distant hand's not anyway. I hear him screaming for a Chippendale, that looks like Eminem, it must be 2 a.m. and it's like nothing here is even real. You're just so lucky that you get to feel. I didn't come in for the thrills and spills, I just like the way I don't get killed. You get the house, land, bang, whole biz, if you can just remember where it is. Don't fucking tell me that you ain't got room, you ever really seen a baby boom? Man, I was born in the cradle of civilization, and I plan on dying in its tomb. Hortxe genituen The Drones, blues rock iluna eta densua alde batera utzi eta berritzen hasi dire doinuak, experimentazioa, abanguardia, gitarrak eba daude diskoan, hau hain zuzen ere etzen hoietakoa, dantza eginen dugu, kantu honekin, segurazki udan tarteka, katxako inguru hortan. Bueno, guazen, zehituko dugu bertze veterana batekin ja, urteak daramatza negozio honetan, 11. diskoa, ateri berri du, eta inguruan ere aitz maitatua da, Polly Jean Harvey, PJ Harvey, ja, sekulako esperientzia duen musikaria, disko berria orain dela gutxi ateri du, eta honek mantentzen du pixkat bere doinu klasikoen estiloa, rocka eta bluesa, nasi ditu, bere ondarreko diskotik haituko dugu The Ministry of Defense. This is the ministry of defense. Stairs and walls are all that's left. Mortar holes left.
the air. Kids do the same thing everywhere. They spray graffiti in Arabic and balance sticks in human shit. This is the ministry of remains. Fizzy drink scans, magazines, and magazines, broken glass, white trombone, syringes, razors, a plastic spoon, human hair, a kitchen knife, and the ghost of a girl runs and hides, scratched in the wall in biro pen. This is how the world will end. There's the bus depot There's the bus depot to the right. to the right. Level Level like a building. a building size. Those are the children, cries from the dark. These are the words under the arch, scratched in the wall in biro pen. This is how the world will end. PJ Harvey dronez soinua hartzen eta dronez bertze soinu batzukin esperimentatzen itzuli da Inglaterrako rockera, bluesa eta rocka ezin hobeki nazten txuena. Zeitzuko dugu bertan, Inglaterran bertan zeitzuko dugu, Londonen bertan, talde gazte bat, neska laukote bat, bigarren diskoa atera dute orain dela gutxi. Hauek ere PJ Harvey gandik zenbait entzunaldi eta zenbait irakaspen hartua dituzte, nabaritzen baita. Post-punka, rocka nahazten dute, eta euren ondarreko diskotik, bigarren diskotik haitzuko dugu The Answer, Savages. If you don't love me, don't love anybody. If you don't love me, don't love anybody. And you're glad it's you, and you're glad it's you, and you're glad it's you, and you're glad it's you. Oh, there are things I know we should better not do, but I know you could sleep with me. We'll still be friends. Oh, I know I'll go insane. I
Savages, London aldetik post-punka landuz, eta estiloa ez dugu aldatuko, urrengo taldeak ere estilo hori landu izan du, lemeziko diskoan eta lemeziko EP-etan behintzat bai. Azkenekoan elektronika gehiago nahasi dute, mungiarrak dira eta segurazki ezagunak, bereziki estatuan sekulako ospea hartzen ari dira. Eta Europan barna ere bai. Belako dira mungi aldetik eta euren ondarreko diskotik Egodun baleak. Belako genituen disko berritik haitu dugu kantu bat, inguruan izanen ditugu segurazki ikusteko aukera baten batian. Joan den urtean Uso Popen ikusteko aukera izan genuen. Goazen zeituko dugu urrengo kantuarekin, veterano batekin, bertze veterano bat, hoai estatu batuetara joanen gara New York ingurura, han bizida Bob Mull, ja izena handia duen musikaria, beti hardcorra, punka eta pop melodiak ezin hobeki uztartuz. 80ko hamarkadan hasi zen ja Husker Du taldean, gero Sugar izeneko bertze proiektu bat antolatu zuen, eta azkeneko urte hauetan bakarka dabil, 12. diskoa du ja, eta beti erranduen bezala hardcorra, punka eta popa nahasiz. Azkeneko diskotik haituko dugu Lost in Time. Bom!
Bob Mould. Bob Mould eta galtzeko tenoria segitzen du gitar zorrotzak eta melodia txukunak eginez. Ondotik hardcore estilotik atera gabe, hauek gordintxagoak dire, Gernika aldera etorriko gara. Gernikakoak dire lemeziko disko atera berri duen talde bat, Tooth izeneko taldea, eta beren disko bakarretik haitxuko dugu Ariak izeneko kantua. Something I like that I go.
Cruz aditu ditugu, soinu gordinak Gernika aldetik, eta saioari akabila emateko, falta zaizkigun kantuak ja goxatuko ditugu pixka bat aireak, baina arteko borrumetatik urrunduko gara, eta London aldera joanen gara urrengo kantuakin. Bertakoa da James Hunter, eta bere taldea Six izenekoa, seikotea izanen da, dudarik gabe, 6. diskoa du, eta soula, funkia, rhythm and bluesa ezin hobeki nahazten ditu, baita Jamaikako doinuak ere. Azkeneko diskoa New Yorkeko zigilu famatu batekin atera du, soinu hauetan aitzindari den Dapton Recordsekin, eta bertatik haituko dugu euren azkeneko diskotik, James Hunter 6, Free Your Mind. Thanks for stopping by my sick bed to tell me where I'm going when I'm dead, to tell me all about the wrath to come. Some grapes or flowers would have done. Your mind while you still got time. I wouldn't change your life for mine. Get that but wonder how you sleep at night. Don't be a gold hanger all your life. Get 310, you don't get to go around again. Look like you set too high a price for a ticket to paradise. Compulsory love, does that sound wrong? They got a name for that where I come from. Free your mind while you still got time. You wouldn't change your life for mine. You tap and wonder how you sleep at night. Don't be a gold and roll your life. You sleep at night. Don't be a go hang around your life. There's 2 ways that I can go, up above or down below. What's the choose now? Take your pick, 'cause I don't want your carrot now. You're scared of your stick. No easy target than the tired and weak. Come back and try it when I'm on my feet. Free your mind while you still got time. I wouldn't change your life for mine. You tap and wonder how you sleep at night. Don't be a go and roll your life. Yeah, yeah. Hotxe mugitu dugu aldaka James Hunterrekin, funkia eta soula ezin hobeki menperatzen ditu. Honekin ere dantza ginen dugu behar bada, katxako inguruan. Zeitzuko dugu, itzuliko gara Europa aldera, bueno, Europan gaude, Londonen gauden, bai, hoixe. Eta urrengo kantua haituko duguna, Katalunia aldekoa da, artista hau, katalanez kantatu izan du, bere diskoetan, honetan azkenekoan ere bai, katalanera eta gaztelania nahazten ditu, hizkuntzetan baita estiloak ere beti folka, jazza, flamenkoa. Bere lehenbiziko taldea Las Migas izan zen, haiekin 2 disko atera zituen, eta flamenkoa egiten zuten, flamenkoa eta popa eta folka nahasi. Silvia Pérez Cruz dugu, orain dela gutxi jo zuen Donostian, Victoria Eugenian aritu zen, eta bere ondarreko diskotik, Domus izeneko diskotik, haituko dugu No hay tanto pan. Despierta, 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 prudente, que esto duele, te arrasa, te mata, te irrita. Qué suerte la tuya, tan cruda y maldita. Reza de día, de noche y no almuerza.
se cree mala madre y también mala hija. ¿Dónde está la suerte, la mía, poquita? Alguien se lo da y después se lo quita y no hay tanto pan, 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 no hay tanto pan, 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 no hay tanto pan, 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 no hay tanto pan, pan, pan. Unos son grandes y otros valientes, unos traicionan y otros son fuertes. Despierta Mercedes, Jaime y Patricia, Tomás, Martín, Juan, Lola, Pablo y Cristina. Que esta gran culpa no es tuya ni mía. Mentiras, sonrisas y amapolas, discursos, periódicos, banqueros y trileros, canciones, manos y pistolas, bolsos, confeti, cruceros y puteros, te roban y te gritan, te roban y te gritan, te roban y te gritan, y lo que no tienes también te lo quitan. No hay tanto pan, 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 no hay tanto pan, también te no hay tanto pan, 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 no hay tanto pan. Es indecente, gente sin casa, casa sin gente. Es indecente. Convierten el pueblo en blanco, la mierda en oro, lo negro en blanco. No hay tanto pan, blanco. No hay tanto pan, no hay tanto Silvia Pérez Cruz, Girona aldetik, doinu goxoak, folka, jasa eta flamenkoa tartekan hasiz, popa ere bai. Eta segituko dugu alde goxotik, akautzeko ja ondarreko kantua izanen baita gaurkoan. Portugal aldera joanen gara, Lisboa aldera, Diolinda hango taldea ja laugarren disko atera dute, hauek ere fado berritzaile moduan aurkeztu ziren, orain dela urte batzuk, eta segitzen dute estilo bertsuko kantuak egiten, popa eta jasa nahasiz tarteka, eta euren ondarreko diskotik haituko dugu Bon Partido, Diolinda. Ai, eu pedi ao meu Santo Antônio que me encontrasse amor assim, belo, rico, casa, carro e olhos, olhos apenas para mim.
Devo ter pedido baixinho, que o meu santo ouviu mal. Trouxe um homem míope e magrinho, sem carta nem enxoval. Eu pedi minha Santa Bárbara um relâmpago certeiro que fulminasse um indivíduo e o transformasse ao menos num homem sábio, culto divino. Mas o raio caiu-lhe mal. Ele ficou a falar fininho, cenas, prontos, coisa e tal. O meu marido é um tanto como a religião, portanto a gente que tem fé num santo e outros que não. O meu marido é um tanto como a religião, portanto a gente que tem fé num santo e outros que não. Ao santo expedito que o expedisse para Plutão, mas houve aqui um mal-entendido. Vem um ET em expedição, tocou com o dedo no indivíduo e nada ficou igual. Cada asneira era de ouro fino, sempre que ele falava mal. Eu pedi santa paciência, ele não é o que eu queria, mas lá farei um sacrifício, alguém terá de o fazer, pois. Mas a santa que não é santa meteu as mãos pelos pés, poxa, querer fazer milagres, e agora ele é o que é. O meu marido é um tanto como a religião, portanto a gente que tem fé num santo e outros que não. O meu marido é um tanto como a religião, portanto a gente que tem fé num santo e outros que não. O meu partido é um tanto como a religião, portanto a gente que tem fé num santo e outros que não. Jolinda Lisboa aldetik, eta oraingoz hola hasi utziko dugu. Hau izan da 8. saioa, eta hurrengo batean itzuliko gara, heldu den hilautin, segurazki, ongi bagaude, bertze musika mukuru batekin, ikusko dugu ze gisa antolatzen dugun afera, bertze monografikoen bat edo bertze berri batzuk. Maiain Gibelko aldian Ibai izan du da, eta Maiain Aitzinko aldian hemen mikroen Gibelin katarro ondorioekin Beñardo. Ongi segi eta ongi bizi. Kaixerna irrati librea, egundabi.bortz.
kalian bera. Berriak. Arratsaldeon entzule, zer moduz? Gaur apirilak 28, hortzeguna da, eta asteragoaz apirileko albisteekin hemen bertan, kalian beran. Eta hau exe dire titularrak. Berriz ere udalbiltzan sartzeko eskaera egin du Berako udalak. Konpostajearen prozesuak bere fruituak eman eta 6 tona konpost banatu ditu. Arte adierazpen herrikoi baten bidez, oroimena landu nahi da. Bigarren eskuko merkatu txiki egin zuen Labiaga ikastolak. Hilabetero bezala, bidazik jardunaldi desberdinak antolatu ditu. Nafarroako Esnearen Ligako Berako taldeak hitzaldiak ematen jarraitzen du. Maianes Sánchez Peruaren aberatarrak irabazi du irakurketa istant batean argazki lehiaketa. Zimiko punk jaialdia berreskuratu dute. Eta hasteko aktualitate politikoan dugu lehenengo albistea. Udalbiltza patzuergoa zein bere estatutuekin bat egitea eta bertan sartzeko eskaera luzatzeko espedienteari hasiera eman nahi dio udalak. Josu Irazoki alkatearen erranetan, Euskal Herriko udalak elkarrekin lan egin eta aldi berean elkarri laguntzeko da udalbiltzaren helburu nagusia. Azken urteetan geldirik egonda partaide batzuk kartzelaratu zituztelako eta orain berpiztu da berriz ere. Proposamenaren alde bozkatu zuten EH Bilduko 6 zinegotziek eta Herrirako 3. Herrirako German Castillo abstenitu egin zen, Nafarroako Udal Federazioaren antzekoa dela, politika tendentzia bakoitzak bere erakunda sortzen duelako argudiatuz. Joan den larunbatean Bortzirietako hondakinen mankomunitateak neguan zehar herritarren artean egindako konposta banatu zuen Alkaiagan duen nabean. Alde batetik garbitutako konposta zuten Lorontzietan erabiltzeko pres. 2 tona inguru banatu zituzten. Bertzaldetik garbitu gabeko 4 tona konpost inguru banatu ziren baratzen erabiltzeko. Jende unitz hurbildu zen, guztira 53 familia. Udaberrian eta udan konpost eskaera handiagoa da eta horregatik zerrenda bat osatu nahi dute. Zerrendan izena eman ahal izanen dute konposta egiten dutenek bakarrik, bai etxeko konposta baita auzoko ere. Konposta garbitu nahi duenak mankomunitateak duen makina erabili ahal izanen du. Interesadunek deitu 6-0-5-22-9-5 telefonora edo idatzi hurrengo helbide elektronikora. txomin@bortziriakzabor.com.
Berako Euskara eta Kultura Batzordeak Bortzirietako Euskara mankomunitatearekin batera antzezlan herrikoi bat sortzea proposatu dute Espainiako gerra piztu zela 80 urte bete diren honetan. Antzezlanak Errepublika garaia abiapuntutzat hartuta gaur arteko historia aztertuko du. 2 fasetan garatuko da sormen prozesua eta nahi duen herritarrak parte hartu halko du. Eskatzen den baldintza bakarra adierazpenerako gogoa izatea eta euskara jakitea da. Lehenengo fasea 2016an zehar egiteko asmoa dago eta prestakuntza garaia izango da. Bigarren fasea aldiz 2017ko udaberrian eginen da eta emanaldia aurkezteko izango da. Lehen fase honetarako 2 tailer proposatzen dira. Alde batetik oroimen tailerra, non jendeak gaiari buruz dakiena adierazteko gune izango den, eta bertzalde, uda hasieran adierazpen artistikoaren tailerrak izango dira, non antzezlana egituratuko den, aktoreen prestaketa egingo den, eta bar. Ekimen honetan parte hartu nahi dutenak, herriantzerkia@gmail.com helbide elektronikora idatzi beharko du, edo Bortzirietako Euskara Mankomunitatera, telefonoz deituz, 948-634-125 edo Ramon Albistur ekimenaren zuzendari artistikoari deituta. 2 telefono utzi dituzte horretarako. Batetik 948-631-162 eta bertzetik 600-393-193. Berako Labiaga ikastolako guraso taldeak bultzatuta, 2. eskuko merkatu txikia antolatu zuten apirilaren 24an. Igandean, goizeko 9:00 arratsaldeko 3:00 eskolako frontoian. Guztira 20 postu inguru jarri ziren eta ikastolaren izenan ere postu bat jarri zen, herritarrek ekarritako materialekin. Bertan, 2. eskuko materiala saldu zen, ala nola jolasak, arropak, liburuak eta bar. Eta albiste gehiago, bertze gisako produkzioa eta kontsumoa bultzatu nahian, bizi kalitate osasuntsu eta jasangarriago bat lortzeko bidean, Bidazi elkartearen proiektua ezagutzeko, ate irekien eguna egin zen apirilaren 8an Alkaiagako egoitzan. Apirilaren 16 eta 17an berriz, geobiologia ikastaroa antolatu zuten Javier Petralandarekin Beralandetan bertan. Toki konkretu batean lurrak izaki bizidunengan duten eragina aztertzea izan zen ikastaroaren xedea. Apirilaren 23an, lehenengo urtean bezalaxe, txorien kantak aditzeko ateraldia egin zuten Arantzaran. Nafarroako Esnearen Ligako taldeak hainbat hitzaldi ematen ditu. Gurasoak umeen edoskitzean trebatu eta ikasteko. Aurreko batean bikoteak edoskitzean nola landu zezakeen azaldu zuten. Oraingo honetan berriz, apirilaren 28an egindako saioan, nola hasi elikadura osagarriekin bularra ematen dudan bitartean, gaia landuko dute, eta maiatzera begira bertze gai hau lantzea aurre ikusten dute. Lanera itzultzekoa naiz, edoskitzarekin jarrai dezaket. Azken hau maiatzen 23an izango da arratsaldeko 8:00 aurrera, hau ere Beralandetan. Bilera irekiak eta doakoak dira, interesa dutenentzat eta aurrak ere ongi etorriak dira.
Berako herri liburutegiak eta Berako kultur batzordeak antolatutako irakurketa istant batean argazki lehiaketako epaimaiak Maiane Sánchez Peruarena 14 urteko beratarraren Edan Nazazu lanari eman dio lehen saria, eta Javier Jarnos Sánchez Iruñarraren Adaptados a los tiempos lanari bigarren saria. Bi lan hauek maiatzaren 6 arte egonen dira ikusgai Berako liburutegian. Sari banaketa pasaren apirilaren 22an izan zen Berako herri liburutegian, eta horren antzintik eta liburuaren egunari begira Estitxu Mentaberri eta Maria Agirreren letren bidaia literatur ikuskizuna izan zen. Eta albistekin bukatzeko, hainbat urte eta gero Zimiko Punk jaialdia eginda beran, Ikuilu, Bidaxka eta Kataku ostatutan. Egun osoko jaialdia zegoen antolatu da pirilaren 23rako eta Euskal Herriko 9 punt talde aritzu ziren taula gainean kontzertuak ematen. Eguerdiko 12etatik antzinera. Kontzertu ez gain, Jon Iraundegi argazkilari irundarraren argazki erakusketa ikusteko aukera egon zen. Bertan, Euskal Herriko 1980 garren hamarkadako musika taldeen argazkiak ikusgai zeudelarik. Horrez gain, Zimiko Punk jaialdiko antolatzaileetako bat dugu hemen, Jon Mikel Matxarena, konta iguzu asteburuko balorazioa zein izan zen. Kaixo arratsaldeon, Gabon. Balorazio, orokorra bat egingo ez gaudola detailletan sartzeko. Oso positiboa, giarran espero genuna, baina erantzun hobeagoa izan zuen, jende xente agertu zen goizetik bertan, eta giro polita sortu zen, giarran. Eta jaialdiko antolatzailea izateaz gain, dakiguna da BIP taldeko abeslaria zarela eta kontzertua eskaini zenuten. Orain musikari bezala konta ikuzu nola izan zen taula gainetik ikusi zenuna. Bueno, musikaria ez naiz, baina, bueno. Ederra, gure kontzertua izan zen, gaina atxaldean izan zen, eta justo jendea zegoen hor apogeo handian. Eta, polita, oso polita, barrutik antolatzei bezala eta, taldetako partaide bezala, oso pozik egiarran, oso pozik, eta aipatzeko ere bai jendearen laguntza, egunean bertan bai naiz, antolatzen ibili ginean Kataku, Bidaxka eta Ikuiluko jendea ibili ginean, gero egunean bertan jende asko laguntzen ibili izan, bai ekipoa mugitzen alde batera bestera, bazkaria egiten, bertako herrikoak eta kanpotik etortakoak. Eta, hori, bertzerik gabe, errepikatzeko moduan hurrengo urtean, ikusita ze ongiatean zan dena. Eguraldiak ez zuen lagundu ez? Baina hori betzaigun borta, berdin du. Baina nik uste eguraldi ona balima zen jende gehiago animatuko zela terrazatara eta hola ez? Eguraldiak egin zuna, eguraldi txarrak egin zuna, terrazan terrazan egin bargenitun kontzertuak tabernetara sartu, baina etzena inungo arazo handirik izan, esan dizuten bezala giro aitzona egon zen, jende asko ezagutu genuen, jende askok gure herria ezagutu zuen, eta horrek egin gilitzen geha. Orduan, helduen urtera begira berriz ere egiteko prest. Bai, segur eski bai. Aiton Jon Mikel, eskerrik asko. Kirolak.
Eta kirol albistekin hasteko berako 12. maratoierdia antolatu zen Mantxalek herritarren laguntzarekin. Urtero Mantxalek antolatzen duen lasterketa honetan herritarren parte hartzea handia izaten da. Eta denen esfortzu hori esker gero eta arrakasta handiagoko lasterketa bihurtzen ari da berako maratoierdia. Aurten apirilaren 17an ospatu zen lasterketan, 457 korrikalari abiatu ziren eta 428 helmugaratu. Emakumezkoen kategorian Uztarrotzeko Laura Sola izan zen garaie eta gizonezkoetan berriz Oier Ariz Navarreta Durangarra. Biak ere 3. urtez jarraian irabazi dute. Hona hemen lasterketaren inguruko balorazioa Ibai Iturria Mantxale taldeko partaide baten eskutik. Dakigun bezala pasaden apirilaren 17an, beran 12. aldiz berako mendi maratoierdia ospatu zen eta hori esplikatzera etorri zaigu Ibai Iturria Mantxale taldeko partaidetako bat. Arratsaldeon Ibai? Arratsaldeon. Bueno, eta konta iguzu gutxi gora bera nola izan zen edo nola bizi izan zenuten berako mendi maratoierdia? Bueno, orokorrean aipatzeko balorazio bat egiteko nahiko ongi atera izen bai lasterketa eta bai lasterketak erakartzen duen egun guztia. Eguralditik hasita eguraldia ona zen bai korrikalarientzako eta bai ikuslego guztientzako. Eta goiz-goizetik hasi ginen antolakuntzakoak prestaketa, eguneko prestaketa hau egiten. Eta bueno, pues orokorrean erran beharra da gustora gelditu garela, bai antolakuntzakoak eta bai korrikalariekin hitz egin dugula, solastu dugunako, eta nahiko ongi balorazio on bat edo positiboa ematen diogu igande horreri. Pentsatzen dute olako karrera erraldoi bat edo horrelako karrera exigente bat antolatzeko jendea behar izanen dela, ez? Dudedikan gabe aipatzeko jakta galdera egiten didazun, aipatzeko Mantxalen izenean eskerrak eman nahi dugu baitare gure txokoa elkarteari laguntzen egon delako, urtero laguntzen gaituztelako, Agerra menditaldeari ere bai, eta herritar jende guziei bai anoa puntutan edota bai ibilbidean zeharkabideetan eta hor egon dien jende guziei eskerrak eman. Azkenian hoien laguntzarik gabe seguraski karrera etzen hain positiboa izango eta bai laguntza beharrezkoa da eta babeslei esker ere bai lasterketa aurrera eramatea ezinbestekoa da. Eta bueno, nola lasterketa bat izan zen aipatzeko aldire irabazleak. Nortzuk izan dira urtengoan irabazle suertatu direnak? Mutiletan 3. aldiz berriro Oier Ariz Navarreta Bizkaitarra izan du da, eta neskatan aldiz Nafarra Laura Sola izan du da. 3. aldiz, ez? Baitare. Bale, eta ja bukatzeko elkarrizketa txiki honekin, zerbait aipatzeko asteburu horreri dagokionez? Bueno, pues Mantxaleko kideak edo Mantxale antolatzaile bezala, bueno, pues azkeneko urtetan egin den bezala gerota jende gehiago apuntatu edo nahi izaten du lasterketa honetan parte hartu eta horregatikan beti ere lasterketa nahiz eta igandean izan, larunbatean ere dortsalak ere ematea idekitzen da eta bueno, pues horrekin elkartuz edola, beti ere bai saiatzen gara antolatzen larunbat arratsaldean olako ekitaldi desberdin batzuk, ez? Urten adibidez, berako herri kirol taldeak antolatuzun herri kirol exhibizio bat, eta bueno, hor ikusita eguraldiak ustetan ona egingo zula eta hori dena, Mantxale taldeak, Mantxale txiki egiten dugun, antolatzen dugunak, erabaki genuen, berako herri kirol taldekoak exhibizio egin baino lehenago, Mantxale txikikoekin, herri kirol exhibizio txikia egitea, eta aurtengoa izan du da hori berezitasun aipagarriena. Eskalada proba azkenean etzen egin eguraldiak etzugulako lagunduko ez egulako ongi ona egingozun edo ez, eta azkenian erabaki zen eskalada hori ez egitea eta herri kirolakin larun batean hori izango litzateke asteburu honetako aipagarrena lasterketarekin batera.
Ba, eskerrik asko elkarrizketagatik Ibai. Eskerrik asko zueri aukera hau emateagatik berriro ere. Eta, bueno, ba, edo Mantxale taldetikan bialitako eskerrak, Kaxerna irratitik ere, herritar guztiei bidaliko diegu. Eta Ibaiek aipatu bezalaxe, larun batean Mantxaleko txikienek herri kirol erakustaldi bat egin zuten kiroldegia intzinen. Txinka, korrika eta zaku lasterketan parte hartuz. Eta honen ondotik, Estitxu Almandoz lesakarrak eta Etxalarko Xabier Ariztegi harri jasotzaiek 3 harri ezberdin altxatu zituzten. Eta gero, herriko bi talde mistok, froga konbinatua egin zituzten. Eta azkenik, froga herrikoi bat izan zen ikusle guztiei irekia eta irabazleetzat sari bereziak izan ziren. Eta igandea egun borobila izan zen beratarrentzat. Barkatu, igandea egun borobila izan zen beratarrentzat ez ezik, korrikalari eta laguntzaile guztientzat ere. Eta aipatzekoa da, aurten lehenengo aldiz berako 6 emakumek maratoi erdian parte hartu dutela. Hona hemen, Xolo Garmendia beratarraren esperientzia karreran. Eta pasaden apirilaren 17an, berako 12. mendimaratoi erdia ospatu zen, eta lehenengo aldiz 6 emakume beratarrek parte hartu zuten karrera horretan. Eta guk horietako batekin egoteko aukera izan dugu. Xole Garmendiakin, arratsaldeon Xole. Arratsaldeon bai. Bueno, eta konta iguzu, zer moduz karrera edo nola bizi izan zenun karrera? Bueno, pues karrera bizitxunun agitz gustorat. Aitz sensazio honakin, disfrutatu nun, egia da asmoa hori zela, buelta osua egin eta alikta gutxina sufritu eta disfrutatu alikta geina, eta desde luego gelditu zait sensazio hori. Disfrutatu dugula haunitz. Eta, bueno, karrera gauza bat da, minon karrera antzinetikan nola bizitu duzu prestaketa? Pues azkenin nahiko luzia egindaz, eta egia da prestatu bar dela alikta hobena. Eta, bueno, pues, hasi ginen, abenduan hasi ginen, eta, bueno, pues, izan da, igandero egiten genuen luziak, gero hastian zehar lanangatikan ezin ginen hainbertze egin, baina, bueno, bizpairu egunez ateitzen ginen, eta gero jazkenko egunak, pues, nervio handiakin. Aiz nervio handiakin, ze tensione handia da. Tentsioa igual herrikoa zarelako eta herriko karrera bat delako, ez? Ez baitare, bino dela gogorra, eta dire 21 kilometro, eta mendila, eta begitzen duzu laruna dagoan gotxin, goitu bartzara, eta beldurra. Eta karreran zerbait aipatzeko, karrerako egunetko zerbait ere aipatzeko? Aipatuko nuke, desde luego, jendia. Jendia zer gozada bat izan zela, egin rekorridua, eta jendiak nola animatzen duen. Ez dakit beraku garelko edo neskado, emakumia hori, minon, pasada bat izan zen, jendiak nola eskera miten zaitu, nahi gabe. Izan da, haitz emozionantia. Eta karrera hau gomendatuko zenioke norbaiteri edo zineri edo, gomendagarria da karrera hau? Goain dela 6 hilaute nik pentsatzen nun karrera hau etzela ona, egia. Baina hasitzen zara, eta bueno, badu zerbait ere engantzatzen duna, eta desde logo bai, polita da. Polita da, pues, dena, biztak, eguldi ona izan ginen baitare, polita da biztak, jendia, eta eta gero gelditzen den sensazioakin, pues, bai, gomendagarria da. Eta azkeneko galdera, polita, konten, gomendagarria, emozionantea, horrek erran nahi du datorren urtean igual berriz ere egingo duzula? Momentu honetan ez dut horretan pentsatzen, ez nik aurtengo egin dut eta sobre la marcha arraten den bezala, hori ikusi barko da antzinerat. Bale, eskerrik asko Xole. Eskerrik asko zeri.
eta berako Xole Garmendia ditu dugu orain, eta jarraian, Asier Calderon beratarra ere adituko dugu, ze berare bai, berako maratoi erdian parte hartuzun. Aber, kontatu, nolako izan zen esperientzia? Bueno, lehenbizkurtia izan zen, eta hasieran nahiko urduri, baina, behin martxa hartuta, jaten zara, jendiakin ere ematen izkizula kriston animuk, eta igual beratarra izan ere bazu bentaja hori, eta zanintzen dizute zuri personalki, eta horrek ematen dizu indara honitz, eta behin ja karreran sartuta, eta rekorri dizuta, egin zure referentzik eta hola, eta sartzen zara karreran, eta nerviuk desente pasatzen kire, eta gero, esperientzia egitzaiz polita, gotxi egitzaiz guztera jan, gero bajadan nire problemak izan dituen, baina, nire helburua zen lehenbizko urtin aktualizatea karrera, eta, helburu hori bete ginen, eta, urrengo bertze urte bateko, badugu referentzia hobetu alizateko. Bertze urte bateko, zer nahi derran, helduen urteko? Edo... Aiatzen gara, espero agiz guztak ditu nintzen, eta alizan ez gero, gustatuko zitzen berriro parte hartzia, Galdetuko dizut, Xoleri galdetutako galdera iguala. Nola izan da prestaketa? Gogorra, luzia? Azken, ohitura mendien ibiltzeko orduan, pixkot egokitut, ohitura hori, igual gehiago laster gehiago eginta, eta luzia, igual urtarri hasieratik zinen pixkot prestatzen, baina, azken mendien beti gustura, eta ez da izan ez ere sobera sufritzeko asuntua. Zorionak, karreran parte hartu zenelako. Esko. Eta eskerrik asko, gurekin hementxe, elkarrezketa hau egiteagatik. Eta deus. Some other people keep running into me. You say you know just who you are. Eta maratoi erdi alde batera utzita, aurrera jarraituko dugu kirol albisteekin. Ander Errandonea eta Inigo Martinez beratarrek irabazi zuten Lezamako pilota txapelketaren 57. edizioa, lehen mailako afizionatuetan. Apirilaren batean jokatutako finalean ez uste eman eta garbi irabazi zieten Elorrioko Azpiri eta Lezamako Txaber Zabalari. 21 eta 11. Lezamako txapelketa afizionatu mailako entzutetsuenetakoa da. Errandonea eta Martinez finalaren hasieratik nagusitu ziren. Martinezek gibelean dominatu egin zuen eta aintzinean Errandoneak ongi aprobetxatu zituen bere aukerak. Denbora guztian Bizkaitarren antzinetik izan zirelarik. Azkenean, 22 eta 21, 22 eta 11 nagusitu izan ziren eta Ander Errandonea finaleko pilotari onena izendatu zuten. All the walls are shaking, 'cause they were never real. Sweet to see things falling apart. Help me, I'm watching too old. Agenda. Albistegian aipatu bezala, Nafarroako Esnearen Ligako hurrengo hitzaldia maiatzaren 23an izango da, arratsaldeko 8etan Beralandetan. Horrez gain, agenda ondorekoa daukagu. Asteburu honetan, hau da, apirilaren 30an, larunbatan, lehenengo Hazienda Feria izanen da hemen beran. Eta igandean, maiatzak 1, langileen nazioarteko egunaren harira, eta urtero bezala, Donesteben manifestazio izanen da eguerdiko 12tik antzinera. Maiatzaren 8an herri urrats izango da Senpereko lakuan. Bertzalde, maiatzaren 14 eta 15ean gazten martxa izanen da, eta larun batean, hau da maiatzaren 14an, Beratik pasako da.
Eta Kataku ostatuan Dual Split talde izango dugu maiatzaren 6an. Parisen jaio eta Euskal Herrian bizi diren anai-arrebak sortutako taldea da Dual Split, eta beran bizi den Felix Buff eta Miren Narbaiza Eibartarra dire beren azken fitxajeak. Eta agendakin bukatzeko, Baztan Bidasoako bertso paper lehiaketan antolatu dute Berako Kultur Batzordeak eta Bortziretako bertso eskolak, Bortziretako Euskara Mankomunitatearen laguntzarekin. Euskarazko, jatorrizko, argitaratu gabeko eta bertze lehiaketaren batean saritu ez diren bertsoak onartuko dira bakarrik, eta norberak aukeratuko du gaia, doinua eta neurria. Bertsoak hurrengo maiatzaren 20 arte bidali ahalko dira Berako Kulturetxera eta sari banaketa ekainaren 3an hortzirala arratsaldeko 6etan izanen da Kulturetxean. Informazio gehiago nahi baduzue Jo Udaleko web orrira. Eguraldia. Hemen, beti bezala, euria eta euria. Eta hauxe izan da dena gaurkoz. Bertzerik ez, hilabete ona izan eta gu maiatzen itzuliko gara berriz ere. Mila esker. Kaixerna irrati librea, egundabi.bortz. Aupa Gabon, hautsontzi eta zerbeza zaleok. Gabon eta ongi etorri beste behin, 8. emisiora, 8. txoak egontala. Harrituten, ez nola usten gaituzten 8. aldiz hau emititzen. Eta gaurkoan bertze 8. gai bat, bertze bi gonbidatu berri, eta gaurkoan gaina gonbidatu luxuzkoa dauzkagu. Bueno, beti dira luxuzkoak. Beti egiten diogu pelota. Behan gaurkoan bi gitarra jole dauzkagu, bi abeslari, bi konposatzaile, bi farandulero, bi gautxori, ere bai, zer ba ez? Bi musikari estralortar, ordoa pelota. Batak Napoka City, besteak Sumision Iria Blues. Eta bertze 3 gangsterrekin batera elkartu eta Euskal Herriko plazak eta bertako engerri eta lepoak mugiarazi zituzten duela urte bat, daramate urte bat, hortan. Beraien ikuskizunetara joaten garenok behintzat, gozatzea zerten ongi ikasi dugu. Ez dakigu zein den beraien arteko gakoa, baina ziur gaude beltza dela.
Ongitorri Miren Arbaiza eta Joseba Balestena. Aupa! Aupa! Ongitorri, Miren, Joseba. Aupa, eskerrik asko. Ze irutu du aurkezpena? Kristona, kristona. Nik honekin ja utziko nuke saioa. Saioa eta zure karrera musikala igual. Horik ez dugu haitu behar. Eta karrera. Ez, ze aurre ikuspen hola saioari buruz? Hola, nola zaudete, nola etorri zarete? Ez gara etorri agitz kontestualizatuak egarren uste dute, baina nirean gara hartzen puntua. Ba, ona da hori, Bai, honi da karrizku bat, oso sosua izatia edo eskuetatik joatia asuntua. Igual bigarrena bada, edo bietarteko bada, termino... Miren zuitegin, ongo da, guain zuitegin eibartarrez, zure euskalkien, ongo da, guain. Ingo joat. Bai, Zuk intxaur segi zure... A ver, egin dugu askotan hortaz, akatela hibrido bat, nire euskalkia da hibrido bat. Errespetatu, mesedez. Tekniko. Bueno, eta beti bezala, hemen astero ez, azkeneko bitako bat baiatu zuen. Baina hemen daude nire goiara eta nire sardeska, nire belarriak eta nire begiak, nire ukondoa eta nire besamuturra, nire umero eta erradioa. Ez que hau ez daka preparatua. Joni Bigud eta URG. Aupa, Gabon! Aipatzen genuen, beti ez, azkenekoan faiatu zigun URG-ek. Zerbait. URG ongi etorri berriz. Eskerrik asko porretan nintzen. Eta jazta, justifikatzen ez du horrekin, ez? Bai. Nun zeinean, borretan, hola? Jakiteko. Itxin. Ez nintzen mugitu itxetik. Eo. Bueno, Joni ze iruditu gaurko genbeatuak. Jo, beti bezala, bikainak, ez? Maia igotzen. Maia dago beti altura berdinean. Maia beti altura berdinean, aulkiak ere bai. Ba, ikusiko dugu, ez dakit, prometitzen dute, esentea gainera. Ekartzitugu musiko gehiago igual. Igual, bai. Azkenengo gombiatuak nor izan ziren aurrekoak. Azkenengo saioa. Musikaria baitare, ez? Bueno, hostia, nahi batzen. Ez. Pitch One eta... Osa, nahi batzen zein un aste burontan. Batuan naiz. Checkpoint. Checkpoint ez... Soundcheck, bai. Musikaria baita. Bai, oia edo, bai, bueno, inoiz etza, musikaria ez da izaten inoiz, oia, beti da musikaria, ez? Naiz da utzi edo. Alkoholikoa betzela. Hori da. Beti bizi guztirako. Bueno, eta, markatu, eta gaurkoan ere bai izango dugulako nota bakizue, eta araba gula aste batzuk tarte berri bat aurkezten, jakin mina tartea, entzulegoen dudak eta argitzen ditugunak. Eta hortarako, hor dabil interneten, Twitterren eta Facebooken galderak jasotzen dabil Pitxuan, beste askotan egon da gurekin, eta gaurkoan ere bai, haupa Pitxuan. Zer diote sareak? Sarea dago, saroa telebista. Sarea dago pilpilean, ikaragarrizko tweet pila jasotzen ari gera. Bai. Hautsontzi eta zerbeza, edo zerbeza eta hautsontzi, jakintzazue. Eta bueno... Ez. Bai, hautsontzi eta zerbeza. Hori da, hautsontzi eta zerbeza. Bai, barkatu. Hashtag? Bai, hashtag. Eta nik hartu ditut galdera batzuk, berandoago... Bai, sakonduko dugu mian. Eta azgaita izan dira gaiarekin, gaia hartu dugu jakin. Zertaz, solasteko. Orduan, beti bezala, gaia zein den jakiteko, audio bat, sartu tekniko. Super Soriona! Lau bat. Urtetan, txalerri guztiak eta piztu kandela. Urtetan, nik hemen dago ditut txara gogor batez. Nik amar, nik zortzi, nik amara, nik amar, nik iru, nik bat, super bat, super bat. Hauexek dira
dira gaur urteak bete dituzten superrak. Bueno, zenbat aliz hitz egin dugu, solastu dugu hemen Superbat kluba, zenbat saio askotan agertu izpide. Eta gaurkoan, guatzen zatea abesti hontaz? Zate guatzen? Ni ez. Miriam bai. Ni totalmente da. Miren, segi. Jarri zaigo saltoka. Ditut putzada gogor batek. Da afonik, ezin dekatatu nago afoniko. Joseba, zuri abestiak note? Piskot. Zuzara gurekin takoa. Agitzen gero itzen, ja. Superbat, Superbat, kluba. Ni nintzen bazkidea, Bai. Denarik izango baino, supongo, ez? Bai. Ez pasara bazkide ezin za programa etorri. Hori errakisitua. Eta hartu dio zute tankera, zerreki buruz solastuko diogun? Ez dakizu, ez? Txartelak... Drogas, igual txartelak... Bai, txartelak ez duten adeustako balio. Karteran egon zirenak urtetan. Neria igual guainik handago karteran. Naranja bat. Naranja, bai, mitiko, bai. Joni, hartu duzu tankera? Ez dakit, baina txartelen gaia... Ez dut uste gehiagirako mango duenik. Urtebetetzeak izaten altziren. Urtebetetzeak. Zuzenean, ez dakit. Nahiago dut. Konbidatuak hartu duzute, imaginatzen alde zuen zertaz solasten aldegun? Klubetaz. Fútbol Club Barcelona. Gozakit. Jose... Bueno, gaurko gaia, bai, igual esango ez. Haurtzaroari buruz solastuko dugu. Suposatzen denak izan dugu haurtzaro bat, ez? Bai, ez? Izan dizu? Bai. Izan dugu, Edo jaio zineten hola Benjamin batu bezala, hola atzetik aurrera, hola... Bueno, gaurkoan aipatu behar dago maila gainean, zerbeza baino ardo gehiago dagoela, ardo ari gradaten gaurkoan. Josebak egarri du ardoa, eta bueno, itxusiaren ez egiteatik, ari gradaten. Argarai, no ez Argarai. Propaganda eta guzti. Bueno, sartuko gara lehenbiziko galdera orokorrarekin denontzako, baina pixkat konbidatuak edaten jarraitzeko, zuei lehenbiziko Joni eta URG. Bueno, denontzako da, zer da haurtzarotik gehien eta gutxien botatzen duzuna faltan? Errandu Joni Bigute hasiko dela. Pues Joni Bigut. Nahi berdin zaila. Bertzela epatu beharko du hori, klik. Vale. Joni Bigut, zer da gehien eta gutxien botatzen duzuna faltan haurtzarotikan? Ikusi dut errege pixka desentrenau, eta erran diot, igual hasiko naiz ni. Gehien eta gutxien, justo gaur bertan pasatzait gauz bat agitz kuriosua. Lasai, utzi esplikatzen. Lanean negola, jatetxe batean egiten du lan, ez naiz Google Translatorren... Ez que URG Google Translatorren egiten zuen lana. Egiten zuen. Bi aldiz zuten. Bai, zera. Bueno, jatetxe batean egiten du lana, eta gaur eskatu diate barran txokolate bero bat, baino hotza. Vale. Frantsesez, chocolate me froid. Y yo, ¿qué me dices container? Obviamente, eso. Bai, eta pensatu, pues te voy a hacer un colacao. Frío eta venga. Eta kolau. Bai. Eta gauza, egin dut kolakao bat, hola hotza, eta nasi dut, bota dut esnia, bota dut kolakaoa, eta nasi dut esto barilla batekin, arrautzak egiteko esto barilla batekin. Eta atera zai kolakao bat, kriston espumakin. Bueno, claro, segun kolakao turbo bezala, lehen. Eta oroitu naiz, txikitan banula batikao. Batikao! Botatzen zutela kolakao esnia egiten zen un... Bomba bat ezela, hola. Bai.
Eta deitzen zen horrela, kriston aparrakin, eta zen puta maravilla bat. Kolakau, batikau. Batikau. Eta, pues, gehien botatzen dudana faltan da, batikaua. Zen un poco mierder, zen xetzen hola isa. Jo, ez dakit. Zen plastiko, ez dakit, Ez dakit, baina zen maravilla bat, igual batzuk zaite gehiago den eskuik, baina... Hori botatzen faltan pila bat. Bota, eta ze gutxien? Gutxien. Richie. Konkretatu gehiago? Bai, Richie zen, Richie. Bai. Richard zen, gure nire klasekide bat, eta beti bukatzen genuenan ikastola klaseak, teatzen ginen, eta gelditzen zen bera gure esperun jotzeko. Pues zen el matón. Uerrekeri ere bai. Biei, agak. Nire bai, mira, hori da nik egin botatzen tena falta. Zen berako Larri Kubia. Eta bai hori da, gaina badu kriston antza. Larri Kubiak ez, noa zen Erraldoi. Bai. Erraldoi, eta hori ez dut botatzen faltan. Zu pentsatu bazenula beldurra klasea bukatzeko. Zenun luzatzea klaseak, eta geritzen zen hor guri jotzeko. Daniren lagunak inginen arte. Bai. Claro, ya bertze tamaina dago. Bai, eta hor orduan. Ni baina kan dio beldurra Daniri, Normal. Aste burontan konproba. Normal. Hoi esek nire erantzunak. URG. Zer botatzen zu faltan, eta... Faltan Richard, guain jarran. Bai, Faltan. Emozio bat da. Nik olko emozio hori... Koskile hori hor tripan hor. Bai. Eta gero nola eskautu, korrika, musika eskolaino korrika, sartzen hartu hori etxe. Eta batez ere hori, Danin lagunak inginenikan, orduan izan zen ja bertze garai, Hori botatzen dut falta. Ja, guardaespaldas hor. Claro. Eta ze botatzen zuen gutxien, orduan? Gutxien. Irakasle zerrenda luze bat. Aipatu ditzakegu, Musika irakaslea ere bai? Hombre, ke ba. Ez. I'm a nothing man. Never wanted to be a bad person. I wish my mama would have loved me. I'm a nothing man. I never wanted to be a criminal. I'm a nothing man. You can't arrest me. Bueno, ikusi dute zein den nivela, Joseba, miren, hori hau da dagoen nivela. Miren, ze botatzen duzu, Joseba, nahi zunak. Zer faltan, zer gutxien eta zer gehien, hola. Ni gutxien eskola, esan duzula irakaslea, ni eskolan aspertu itzen nintzen pilo bat. Eskolako ordu horiek, euskera 2 ordu eta hor. Ordu iterdieta de lau terdieta hor 2 ordu, horrek... Ni gero badut, oso, zen lo peor, eskola zen lo peor. Bai, niretzako bai. Kriston gorroto, Ni aspertu itzen nintzen pilo bat, bai. Hori, eskola, eta faltan ez dakit. Supongo, inozentzia hori... Zainik badu una batzuk. Bai, noski baiet. Ez dakit. Ze interesgarria, Etzen izan erraldoirik zure bizian? Seguro, bai. Zego nola tipiko maton edo olako zerbait edo, Ez. Zinen zu izango. Zeskola Igual zen bera. Ez, nik ez dena neuki erraldoirik, zorionez. Ze eskola eta joan zinen? Ni Urkizu eskolara. Urkizu. Urkizu, bai. Urkizu, bai. Hola. Urkizu, nortxe bertan. Bai, hor, Eibarko sarreran. Bai, justo. Eskola publikoan, danetio eguan. Danetio. Publikotan gaina da, fama denetik da, hola. Bai. Eta ondo, ondo indesta. Kulturak esautu ditut. Eta musika irakaslea? Musika irakaslea... Eratorra. Musika irakaslea... Jode, afizioa sartu izan. Bai, eskolatik ez, Eskolatik ez. Eta gero pasau jatan hartu nebala, eskolan segidu nahi neban optatiban, ja ze bania inork hartzen musika.
DBH-en eta hartzen eman musika, eta, karo, nire nintzen interesasekan bakarra, testu guztia zian, ez zuten nahi eserrein. Sí, igual erligioa hartzen zuten. Eta, ez erligioa gurean gutxi baina, jo. Eta nintzen interes bakarra sekan, eta beste guztiak gotezian hor, klin, klon, klon, demora pasatzen, osakizu, eta ni hor, eta irakaslean kambio superposik nerekin, neina, miren, jo, denen aurrean zure kantak, eta zu hor, errepikatzaile guztien aurrian hor, con todos los malotes, erraldoi guztien aurrian, joten, orduan ba. Bai, musika irakasleak nerekin posik egoten zian, baina ni aspertu itzen nintzen horbe bai. Aspertu, eskolan aspertu, tio. Bai, eskolan, Joseba? Nik? Gutxien botatzen dudana faltan da musika irakaslea. Ez dut arrazoirik izan faltan botatzeko. Eta gero konturatu naiz, saiatu naiz hor bilatzen zerbait haurtzaroan faltan botatzen dudana eta ez dut aurkitzen. Ezakit, igual naiz Peter Pan edo bertzela izan dut kriston haurtzaro traumatikoa, ez dut uste ez da. Nire bai, ez eta aurkitzen ez naizelako goratzen egiarran, Edo zarregia izan. Jo, baina, ez zaizu inoiz pasatu, nire pasatzen zait pila bat usainekin. Igual, ez dakit non zaude edo eta usain bat etorri eta gogoratu haurtzaro umezareneko zerbait edo horako gauzak ezkizue pasatzen. Bai. Bai, nire pasatzen bat ikauakin gaur, baina, bueno, da, sakonagoa, Nire pasatzen zait, beran, baserri batean hasten dian erretzen zerbait edo belartxarrak erretzen, eta usai hori, guatzen dit, gu txikitan tortzen ginen berara udaran, eta usai hori superguai hori bai. Ahi hori itzapen agitz politak, eta batez ere usainanak, ez? Gertatzen zait, honitz. Eta niri eguraldiakin, igual uda eta ondartza eta txikitako gazteluak, hori bai tortzen jata. O itxasuakin eta bai txikitako... Hori itzapen politak. Bai. Edo olora potitos, eta olako... Baita, haizu. Dos nutriben. Zoko usaia. Zoko patxaran? Zoko... Humedadia. Bai, hori, usai hori. Hartzen duzunik, bai, gamista bat hartzen duzunik... Bai, ni horrein ikan baduz gartetxian, hori. Una pelea, bat, con eso. Bai, kriston zoko usaiakin nola... Hori... Bai. Horrek iten, ja. Zer bat ditzen zoko usaia, humedadari? Mio, ama guzik batu ziren igual batin... Hola, adostu zuten zoko usaia zela. Hori beran izango da, ez? Zoko usaina esate jako? Bai, eta mezketan ere. Zuzupatuko kamistori, zoko usaia. Zoko usaia. Bai, bueno, hori, ja, sakandu dezakegu hitzoiekin, gauztaroko hitzo, ama guztien hitzoiekin, pero haude hitzakola marikonera eta trolebus, txikitakoa dira, nintzat. Marikonera. Aita esan riñonera edo esan poltzati, esan marikonera, zaitik hostizetezu marikonera. Pero garaian zen, supernormal. Eta trolebus da? Autobus. Trolebus? Ba. Trolebus da bertzen oza. Donostin bai. Bai. La guagua. Ba, hori, la guagua de Canarias, pues... La guagua donostiarra. Trolebus, bai, mes. Bueno, pasa gaitezen Urrego galdera horreko horrera erontzako ere bai. Thought you made some money, but you can't be sure. You ain't never gonna have nothing. Ba, bueno, aurreko alderakin jarraituko dugu, sakondu berotu gara jaunekin, eta aurreko aldera denontzak ere bai, hasiko naiz zurekin berri duzu nahi. Aurrak zinetenean, zer izan nahi zenuten ahonditan? Hori da, galdera tipikoa. Bi mountain biker. Mountain biker? Josebak erantzun du lehenago. Eskerrik asko. Sakondu ez da. Ez mountain bike bat. Mountain biker. Mountain biker. Karo, ahonditan, zer nahi zenun izan? Mountain biker, kirolari, osea. Mountain bikeko kirolari.
Hauditan, pues hori, veterinario tipiko la abeltzaina, eta Zer nahi genuen izan? Hori da. Astronauta. Hori da. Mountain biker. Ni bai. Osa, ibiltzen dira mountain bikean. Geratzen detzu hor. Bai, eta nik uste nuen izan marlintzela izar bat. Mountain bikeko izar bat. Osa, etzera urruti bili, Nire eroietako bi ziren garro eta... Eta nola zen? Bueno, antzi zaitu orain. Kabestani. Ez, beratarra uneska. Jo, idolo izateko... Iten ziluna descensuak, antzi zaitu izela. Blas. Miriam Blas, izan ez zen handitan. Horre badu irakurketa kurioso bat, Kriston soinu egiten ari naiz, ez? Ez que, nik badut maldizio bat bai nire karrera musikalean edo nire bizitzako edo zein esparrutan. Da. Hori. Ez mobidu, Joseba, gezurra irudi. Geldi? Quiero para vos. Mikrofonekin arazoak. Mountain biker orduan, eta kontuatu zera ez dezula lortu, ez? Konduratu nahiz, bai. Gaur goizian ensaiatzen da nahiz. Frustrazio. Zer pasatu zait. Zer egin du huts nire karrera? Bai, goitzen dut lizunera pila batetan orain, baina betiko txean. Eta pasatzen dianean txerrendulariak zaten duzu. Hori izaten ari. Pena. Automobailer, orduan, bueno. Automobailer. Eta gitar holair. Bai, pena bat. Eitan, etzen una amesten izatea rockstar bat, edo? Ez. Txikitan ez? Ni baten nintzen, de hecho, baten nintzen igande goizero mountainbikean ibiltzera. Igande goizetan. Bai. Bai. Ama... Bos, ama 6 urte bete arte, bai. Inoiz da berandu, Joseba. Rock and rolla deskubritzen. Bueno, Josuaren frustrazioa hortza, no? Bai. Erosten ditun revistak eta horrela. Hostia, ja, orduan, friki, orduan. Naut, kriston kolekzioa itxean. Bide batez norbaitek erosit. Bai, ditut igual 200 aldizkari. No, igual dia, esto de coleccionista, huetako... Bici total, mountain bike, no sé cuál. Ciclismo a fondo. Hori zen más de... Norbaitek bici total gara revista bateri, bici total. Bai, ziren superkan originalak, aldizkaritako... Hola, zerbait, Joni? Bike Superstar. Joni? Zuz? Horretaz bai ez naizela oroitzen. Ze izan nahi nuen handitan, tio. Segurazki errango nun betiko hau bombero, astronauta... Ez igual errango nun saskibaloi jokalaria. Saskibaloi, ez? Txiki-txikiteatik. Eta hortan nabil oraindik. Eta bai. nahiko ongi, Hor zaude, ari zara. Ari naiz. Oraindik ez du rock and rolla deskubritu. URG. Nik handuiten izan nun... Googleko langilea. Ez. Igual zitzaidan zertan. Baina izan nahi nun... Txikitan izan nun handia. Izan nahi nun, ja... Ze poetiko, Anpeian, tamaños edo... Ez da poetiko, da puta handi, ba. Ez duzu... Nahizu... Bai, nahizu pasatu, nik nahi nun, horretzen nahi nula pasatu dena, eta jendik respetatzia. Eta kenduta musikako irakasle guzi, irakasliek, pues ikia denak ongi, neri. Eta erantzun izat. Ze pasak juzu putak zure aurtzaroan, baina ni bau rekordo hori, egitan, hau da, egitan, nik nahi nula izan handia. Ja, hori da, metx bat pixkatalo seguro, Eta pensatzen nun jendik tratako zela ongi. Gero, egiten zara pixkot ondixo bat, ikusten zu. Ze posi txikitan. Baina, nik hori etzenez gurasokintasula ezten nula, omnizta. Bai, nik pensatzen nintzen konbentzido, eta erraten ziaten ez tela hola. Ezin izan bar. Orduan, eta ematen ziaten kriston majonak, baina hori etzenez... Bueno, lortu duzu, pasara, haundia. Lortu duzu. Haundigua bai, baina, ez, baina... Bai, hori bai. Bai, eta hombre, eta jaztiate hola tratatzen, baina... Ez dago Richardrik gaur egun zure bizitzan. Baina etzen Richard problema, Zuzinak. Richard botatzen tela falta. Agia da, irantzula lehen. Zugan zegoen, arazoa. Nigan eta, jo que se. Izartia, ikastola...
Gauza honi. Patriarkatua. Bai, gizarte kapitalista patriarkal hau geroztika nahi da, bai. Miren? Ni. Nik uste dut sasoi baten haine bala izan dantzaria. Bai, baletian ibili nintzen, eta 10 urtez, eta uste dut sasoi baten haine bala izan. Dantzari orokorra edo balet? Bazakit, bai, pentsatu balet dantzaria, eta asko usatzen jatan. Bai, baina bai hola zer hola takit. Zein, zuzegit. Baile kontemporaneo da. Ez dakit, bai. Ez gaur egon badaude. Gustatzen jata, ondi hau gustatzen jata, hip-hopa dantzatuko noan super gustora. Neo ban, ez zu dantzatzen, neo. Ez dakat idearik. Bueno, katakuko dantza horrek, kizu hortik ez naiz pasatzen, tio. Bueno, katakuko dantza... Horreko zondo da, torriko basan horrek fitxatzera, bate daki. Al cuerpo de baile de Madonna, talako... Por supuesto, Madonna, Bueno, baltaki daukan, bro. Joe, bai, demasa. Edo sortu gangen ala dantza bat, koreografia bat. Bizikletekin behan, nazte dituzue bi ametxak. Ricky Mardu rollo heaviak eta agertu. Claro, jarri du. Batekin eszenarean agertuko naiz mountain bike batekin. BH batekin olako bat. Osea, jotzen baduzu kontzertu bat, ziklista jauntziak asko eta guzi, bueno. Eta ondoan, mire, bere pompoiakin eta... Tutuakin. Tutu, pompon. Tutu. Pompoiakin, bueno. Tutu, izango zen, puntazo bat, Izango zen... Hausnartu. Eta gero... Xan eta Felix ere bai hola... Ostia. Xan hona da patinetean adibes. Patinetean kriston kaia dauka. Oso, bai, trebea da patinetean. Ikusi ez bideo bat. Bai. Patineter. Bai, patineter. Nahi zuen izan, patineter. Ederki, aurre guaz. Eta horre egin baino lehen eskatuko dizkigu bestiak gonbidatuei. Gaiaren inguru albeintzat, ze... abesti nahiko zenuten entzun. Jo, ni ontsi akordetze jata, baina eske oso saia izango topatzeko, Baina akordetze sari txikitan, nola zeuden euskal kanta mitikoak ez, baina unbientzako ikastola sortu zanean eta intzituzten pila kantu. Pristiplasta, mela, tabla, Ni horrekin beti akordatzen naiz. Txaparra da, txipristin, harrikosko eta guztin. Pristiplasta, zaten un hit hori, bai. Eta besta, batzuk dira txuriak, beste batzuk beltzak, baina katu guztiak, ez dira gaiztoak, ez, nik uste rock and rolla horren aldiz. Eta hori horinek batzen, Bueno, ez gutxi gure teknikoaren habilidad. Bai, ya te digo. Plistiplasta dugu jartzea. Plistiplasta... Bai, egongo tera. Tekniko posiblea, a ver... Esto bai, azoki badu berzio bat. Horrena? Es que cierran el estudio, Sebak. Bueno, Plistiplasta, mela. Tabula, bai. Ametzetan agian dena posible izanen da. Ametzetan agian dena posible izanen da. Ametzetan agian egan egiteko. Hortxe, Plistiplasta hita, ikastola garaitako hit hori. Euria egiten zunean, hau besten genuen. Aze oroitzapenak. Bueno. Aze oroitzapenak. Katiuskekin eta hor...
txarko guztitara. Katiuskak, beitxu, hori da botatzen dutena faltan, katiuskak. Katiuska? Ordutik ez dut euki, txikitatik. Baina ez dire modan jarri berriz? Baina, ya ez da berdina, ya moda, osa zan edote... Ja, bai, ez eman balio da ben, gainera, jendeak erosten ditzu... Hartu txikitakoak. Claro. Bi txikitakoekin. Hor, superkomodara. Atatzen katiuskak, hartu... Bere xarma, Katiuskak. Bai, betxu, badetza kariñua katiuskeri. Izen hori etimologikoki... Ba, rusua edo, katiuska, ez? Ikustu dela Katiuska. Euskaran. Sabino Aranan hauetako Sabino. urrutizkina talako bat. Hori da, bai, Arana inventzio bat. Urrutizkina eta bere bila eta... Bere bila eta bestean bila eta danen bila hor. Bueno, ari gara urrengo guarda botella irakitzen. Jo, eta ni zerbezia zabaldu dut, ez neki izan beste. Joseba, zuk abestinen bat badolakazu burutan ola hartzarotikan... Ba, nik orain lortu dut oroitzea, badaude bi abesti nahiko nituzkena da kentzun. Bi? Aber, horietako bat aurkitzen dut. Bitako bat nik uste hori. Ikusi ez duzea azkar aurkitu duen, plistiplasta. Badago bat, ingleseko, lehendabizeko... Oi. Hello, Maria, hello. Ez. Red Angelo Blue and Green? Lehendabiziko... joder, ez. Hori eskatu dugu, programa honetan. Askotan. Ez, bertze bat. Lehendabiziko... Red Angelo Blue and Green? Head and Shoulders ni santoiz. Joko saldotuz. Hai egu bosten. Orange, Purple, Pink and Grey. Hori. A kolorekin ere bai, Orange, Purple, Pink and Grey. Nik hori hori... Yes. Hori beran, tío, beste nivel bat. Maybe in your school of Eibar, the English no, is no... we didn't. Okay, let's go. Orduan. Orduan, ingleseko klasetan zegoen bat, let's go to the zoo again. I'm swimming, Poor animals. I'm swimming something. Neri horrek jartzen zizkidan hilak puntan, hor jartzen zuen, pintxatzen zuen gure irakasleak eta zen. Lehendabiziko aldia sentitu dutena dola musikan ere barrendian zerbait eragiten izan zen. Let's go to the zoo. Let's go to the zoo again. Eta ez nahi zoroitzen nola segitzen. Igual zerrenatzen zituen animal guziak, igual, ez? Zen animalia ikasteko. Bai. The lion and the zebra and the rhinoceros. Ez. Hori da bat, eta bertzia da Jesus Christ Superstarrekiko banda. Hori eskatu dugu ere, bai. Bai. Joder. Ba, niri abesti horrek horretarazten dit pila bat gure musika irakasleari. Egitan. Ez que nire amak jartzen zidan hori. Bai, claro. Hasi gara enlazatzen gauzak. Bai. Zerbait genuen klasean horrekin. Bai. Nola da bestia, ba? Jesus Christ Superstar. Ez da hola? Bai. Pero hori da... Hau ez, el mola mazo. Jesucristo Superstar. Igual gazteleraz grabatuzun bera. Igual bai. Baina inglesezkoa. Camilo Sexto etzen Jesucristo Superstar. Horik aitzen nuen originala, Inglesez zena. Eta bastante religioso orduan, ez? Ez zen religioso. Etzen nola... Baina banda sonora horrek bat zituen pasarte batzuk, beldurgarriak bezala ume batentzat. Eta goten nintzen ni guatzean hor. Baina hori... Tapatua burura nio. Eta ematen zian beldurra, gustatzen zitzaidan, zen rollo bat superguapo. Horrek etzun antzeko bat, opera bat, olako zerbait. Pelikula musikal bat. Musikal, seguro. Ni pai. Baina LPA da brutala. Pues a ver, técnico. A ver, sortea daukagun. Jesus Christ, igual Jesus Christ balin Biak batera, hola, mashup bat inzu, hola. Bolo, hazte un ertzai. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoe, sendimenduzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hitzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia.
bueltan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Jesus Christ. Hau zen, Duzu ez? sentitu, beldur guapo hori. Bai, beldurretmean gozamen liberean. Jesu, neri baten zian hori, sentsazio hori beldur eta pero guai, negu gorriaken borrero baitu milak aurpegi. Diskoa, viniloa, Bai. bazitun barruan, barrazki horiek. Ja. Hostia, bazegon Txakito, abestia, Txakito. Maten zula eta Freddy. barrazkia. Nik haitzen un kasetia hori, Bueno, era un diskoa eta bazitun super handian hor dibujoak, eta dibujoa zen super beldurgarria, Txakitoena, gero King Kong Fight, batzen zela King Kong bat hor marraztuta. Claro, zen negu gorria, me la pelaba casi con negu gorria, baina ara el liberean beldurra zen, o sea, bueno. Ja, ni hori naiz, agitzen ditun kasete horiek nire gelan atia itxita eta horren plan, buah, zen malote. Bai, Bai. sentietzen ziren pixkat hola malote, o sea. Eta EH sukarra. Bai, ni EH sukarra ja inbertzez. Kaset originala, duela urte pare bat, jo genuen EH sukarrakin, eta beldurra. izan prest kaseta eramiteko firmatzeko. No jodas. Hostia. Tupe fan. Ez que nire alderra non. Ni naiz askoz, guai. Eskatzea beraiek neri firma. Bai. Eta etzian eskatu, Ja, hortaz ez egin dezako, gazte garaiko musika entzuten. Jo, Gero bukatuko dut, Jesus Christen historiakin etzaio importa inorreri bat. Bai, importa zaigu. Zuk uste baino gehiago. Gaur egun nire Gasteizeko talde super famatua sumizion Iria Iri Blues. Blues. Jotzen dugu kanta bat dela Crucifixion. Soinu hori naiz ni berriz. Eta dago parte instrumental bat, eta Pela abeslaria, parte instrumental horretan duela urte pare batetik onat, etortzen da nire jana, eta azten da mikrotik kanpora mikrotik kanpora baino nik jarrituko dut mikroa. Kantatzen Jesus Christen melodia. Eta enkajatzen du perfecto, eta orduan da, kontzertu horietan da, haurtzarora buelta txiki bat. Ze bolita. Eta honekin lotu dugu, bueno, hori da arilkatzea. Bai, ederra. Osea, hurrengo kontzertuan sumizion Iri Bluesena ongo da kantatzen. Abizatuko, vale. Bueno, zain jo retortzen. Hau, gaina, ari gara entzuten. Jesus Christ, superstar. Bueno, guazen ja pixkatola, ritmo ematera programari, ari gara pixkat, Jomio, nahiko maia ona, ez? Maia oso ona, mian. Zer dio gure arartekoak gaurko programari buruz? Hori esan barren, oraintxe arartekoaren txandaz. Orain arteko, sareak zer diote? Eta egingo dugu... Programa ona, ez? Nola esan hori? Parentesis bat gaiarekin, eta jakin mina tartea sartuko dugu. Sartu melodia jakin mina tartearen nahi bai. Jakin mina. Bai, oda introa jakin mina. Orduan jakin mina tartea bakizue da, entzulegoen dudak eta bizitzako ezin egonak argitzen ditugun tarte hori dela. Orduan jaso ditugu mailez, WhatsAppez, SMSez. Hori bai, ezta, pitxuan. Bai, jaso ditugun 356 mezuetatik. Aukeratu ditut bi. Bai. Aztemaldi magradenak egiten, luzatzen da. Orduan, gauza bat, behar dugu entzuleak galdetzen du zerbait, eta gu behar dugu argitu. Hori da. Entzuleak dituzte beraien duda existentzialak, eta zuek imarritu zutena da argitu. Argitu edo arritu? Argitu. Biak batera baino da zuen, posible da. Bueno, lehenbizikoa da Eguzkine, Iruñatik. Apa, Eguzkine. Eta galdetzen digu, hirietako usoak zergatik dira denak tamaina berdinekoak? Ez aldago uso jaio berririk? Ara. Arira, Eguzkine arira hor. Uso guztia dira tamaina berdinekoak. Ez dago uso txiki bat edo uso handi bat edo, ez? Hiritan. Ni lehenengo erantzun aurretik, pozena espia bat Iruñetik entzuten digutela. Bai, internetez. Internetez, streaming bidez. Haupa Eguzkine.
Iturriot. Ba, ber, zu hori kontatuko zarete hortaz, ez? Usoak dira, beti tamaina berdinekoak. Baina usoak ez dire Kotxauak. robot batzuk jartzen dituztenak udalek eta Ez. kamarekin eta horrela Ez. vigilatzeko nola. Itxura badute, Ez, eta zeba, ez. Ez, bakit, gainera, bakit horrela ez dela. Ezagutzen zulako usoren bat, o? Ez, baina gure, eta hau da bertsio ofizial bat, osea, benetazko historia. Ja, malko gintun puntualizatu benetazkoak diren historiak. Gure, nik uste duen dena benetakoa zirela. Gure... Ni orain arte zintzoa izan naiz. Bai. Zein da bertsio ofiziala ba? Gure salbatzailea zen Danik, ikasizun Donostiko sukaldaritza eskola batian. Oipa. Eta behin, bihali zituzten merkatura eta erosi bat zituzten usoak gero sukaldatzeko. Baina, espetu bukatzea dela agitz interesgarria historia. Eta orduan ematen zieten diru bat usua erosteko, eta beraio amartzen merkatura usua erostera. Danik eta beste lesakako lagun batek zein zuten dirua hartu, ez zuten usoa erosi, eta zerran zuten, izatu behar dugu Donostiko uso bat. Eta horre egon ziren, eta izatu zuten. Hartu zuten uso bat. Gris horietako bat, gris rata. Eta gero joan ziren sukaldatzera. Baina, noski, eskolako sukaldaria konturatu ziren hau etzela merkatuko uso bat. Hostia. Eta esan ziten, pero, ¿qué habéis hecho? Hijos míos. Que nos quitan la estrella Michelin. Ez dakit baina ez dira robotak. O igual bai, eta horregatik hola konturatu ziren, baina... Ostia, robotak. Soko txauak. Orain, galderari ez dute. Ez dugu, eguzkine gaixoari ez dugu, deus argitu, Eguzkine kotxaua. Kotxaua. Geldituko da bere zarantzakin, bizitza guztia. Kotxaua fantastikoa. Fantastikoa. Bueno, badago beste teoria bat. Bai, bueno, pues eguzkina... Bai, bueno, utziko dugu alde batera ja, ez? Bai, ez ni botaba nun, a ver, segaitik, garain hain su normales de beti guazenean supermerkatura, karritoaren katetxoa, ze basa etzen gara beti, gurean bertan sartzen euroa hartzeko berriz, baki gozela, ez gela. Miñon... Va venida ahora. Hori da, urrengoan idatzi eta ingo dut galdera. Neri horrek oroitarazi dit haurtzaroa, Baita. Aurra nintzenetik ez pero es que beti saiatzen gara, ni horrenik saiatzen naiz, bai, eta zeba. Ba, ni akordatzen naiz, ja naizela sartzen hor, umiendako... Hori bezala guaia, pasillotan hor. Botatzen dut faltan. Bai. Bueno, nik iten dena da, hartu karroa eta bran, arrankau eta gaina monta, hori ez da zuitzen? Bai, nik ere. Eta beti, bai, ama, eta beti dago norra biratzen unar... Saizera. Homer bezala, bai. Hori kristona da, ez? Frum. Supermerkatuko karritoak daute jogo... Hori umetan, bai. Probatu makroko karritotan. Ostia! Makroko karritotan. Makroko karritoa, ja, mastodonte batzuk, Makro Land Roverran. Po. Pitxuan. Bueno, eta aukeratu dudan bertzia da Petxan, Ziburutik. Apa, Petxan. Eta honako hau idatzi gatu. Petxan, Ziburutik. Petxan ze izen da, barkatu, oza, ez da, errespetu falda bati, baina Petxan. Petxan, bai. Beñardo... Beñardo, vale. Lapur... Ez para... Esan. Bai, bueno, planteatu batxun galdera, da... Nere pisukideak egunerokotasunean egiten dituen ekintza guztiak abesten retransmititzen ditu. Hasieran guai, baina orain nekatzen hasi naiz, zer egin dezaket? Buah. Abesten? Osea, bai. Bire, banoia komunera, inbardut kaka, roi hori uste dut. Plato, sakarbitu, inbardet, tortilla bakalau. Bai, hori zuek abeslari moduan... Barkatu, gu abeslari moduan... Nik dakati de mania hori, askotan, osak ez dakit. Ja, zuzea pixkate esaz, Gauza bat egotea abesten abesti bat konkretua. Beste gauza da, egin behar dezuna
abest... Bueno, Petxanek galdetzen diguna da... terapiara jumar da lan pertsona hori, ez? Pizkate... Potxune da, abila hortan, Petxanek galdetzen diguna da, zer egin behar du hori ekiditeko. Osa, ya dago hasta los huevos, eta erraten du, favorez. Joseba, bai, zer bai. Ez que nik ez diot ikusten problemarik, horrek. Nago, bai. Joder. Bueno, bizin naiz bakarrik, orduan. Igual faltan botatzen dut. Soinu pixkot etxea. Bere txera bialdu. Petxan. Joseba Balestenak hartuko zaitxu bere Bidali etxean. zure pizukidea Petrixineara. Eta meso zabalik hartuko dut. Itxuan, zer bai. Bueno, pues hauek izan du dire gaurkoan aukeratu dituzten bi galderak. Urrengo astean berriro etorriko naiz. Bai, bade. Bai. Osa, etorriko naiz, bai edo bai. Bai, URG ez etorten etorriko naiz bere lana egitera, eta bestela etorriko naiz nire lana egitera. Bai? Nago zu urrengo astean etorri. Bai. Gu egon gora hemendik urrengo hilabetian egon gora. Hori da, barkatu, bai, ja nasia nago, barkatu. Eta, bueno, igual, eskatu pixko barkamena guzkineri, ez dugula bere galdera erantzun, baina segitzea galdetzen, gauzak, Igual urrengoa erantzun dugu. Ez que ez gara oso adituak usoetan, Bueno, pues, elduden ilaute arte. Aio. Apa pitxuan. Bless my heart, bless my soul. Didn't think I'd make it to 22 years old. There must be someone up above. So you come on, Britney. You got to come on now. You got to... Bueno, guazen ja sartu galdera pertsonalekin. Joni Bigud, venga, pan. Zein zen zure joku de jostailu gogokoena txikitan? Lehen horran dut batikao. Balio du? Ez dakit. Bai, nini gustatzen zan pia jostatu eta nintzen izugarri txarra, baina... Osea, esto... Txiba? Ez, baina, bera nola erraten da... Ez pakizuzuk? Peontza. Peontza erraten da beran? Peontza. Txiba? Txiba. Gute X. Ibarren ez da Shiba, baina ez jata etortzen. Peontza, bai, klasikoa. Noitza ez, nintzen izugarri txarra, me gustatzen zan pila bat, tuneatu, peontza, jarri txintxera, eta horrela... Eta gero eskuakin hartu... Bai, bueno, hori ya... Eskua zulatu, orke guapo eta odoletan hor. Gero bat ziren txibak eta txibak batzen ziren superkutres eta bertzeatzen más pros eta la... Ba, oin dago berriro modan eta eura bakarrik dabiz. Botatzen dozu eta hartzen wifi-rekin ditxue... nola? Wifi-akin, bai. Bluetooth-akin batzuk, baina geixena wifi-akin dabiz, bai. Zaila zen, Jo. Haze puta, jaio nintzen generazio okerrean, tio. Peontza wifi-akin igual kontrolatuko nintun, tio. Sokekin ez zen nire... Eta kanika, hostia, ballena. Kanikak, tio. Bai. Boloia. Eta ojo de gato. Eta kaskatu kanikak iten zen junduola estuak. Petanka humiendako? Bai. Gainera ikastolako patioan zeuden superguai. Apropos. Alkantarillako zuloak da ziren... Gaina lurra bera ere bai, hola laukitxoekin eta kanika joaten ari. Guain hasi naiz botatzen faltak. Labiagatarrak. Ni izan zen labiagatarra ere bai. Ba, etzinen labiagatarra izan behar. Eskola ere patio berdina zu. Ikastola, ez. Ez que niego nintzen labiagatarra. Atzerritarra daude, barkatu. Hori, hau denak labian egon ziet, bai, denak ez. Miñoia da zidera perfecto zuloiek. Bola galtzeko edo esia galtzen, ez? Hortarako inak, nik uste... Ez que nik uste dut bertze herri batian ez dakitela jostatzen jaliketara. Bai. Ba, beste modu batera, munduko txapelketa egin barko zen beran. Osa, egitekotan munduko txapelketa bat... Osa, beran daude musikariak eta kanikariak. Bai. Barkatu.
Baina kontuz agerrako selekzioa. Agerran bazegoen talde potente bat. Agerran bazen kanika kanpo bat flipatzen duzuela. Osea, bakizuen ondagon Barufakerren Bai. Barufakerren jardincillo hori? Bai. Pues hori dena zen lehena. Bai. Zen leheno zuluak eta zirkuitu bat egina dena kanikatan aitzeko. Osea, que kontuz agerrako selekzioakin. Ez dut berterik errateko. Kanikak. Nintzen más de txapas, biarran. Txapas. Ni ez gehiagi. Ziklistak, bueno. Txikitatik ja ziklista zemako afizioa. Bueno, Joseba, balzenuen ez izenik edo moterik edo txikitan? Ez nahi zoroitzen. Ez dut oroiten nahi. Eta orain, kasu? Orain bai, Bele Noir. Bele Noir. Ez Bele de cuervo, Noir. Nahi duzuna. B-L... Kontua da despistatzea. Eta jendea ez enteratzea zer egiten duzun, eta orduan egiten duzu lan pila bat izateko kaso minimo bat, baina nien horrek ez duzu kasorik egiten, eta orduan arroinatzen zara. Behan, txikitan entzea guaratzen nola... Zen nola... A ber, abiez, beran blanko zen oso hona ateatzen ez izenak. Zen, berako ez izen guztia berak eta oso hona edo bastante cabron zere... Bai, zerria. Piskoti joputilla, bai zen. Nik izan ditut pila bat, baina antzi ditut denak nire zera. Osasun mentala. Osasun mentala eta fizikoaren alde. Zuk bazen duten nola denentzako bai ez? Mito pasen nola ez izenik? Nik ez da, gainera, enbidia motez estan gatxizena, ibarren gatxizena esaten da, gatxizena seken gentiak niri enbidia motez estan. Ni inoiz ez da ipina, zer, tio. Pues jartzen diogu, baina, gaizo jartzea bat. Vale. Bai, ama, edo bueno, igual ez. Katakun badukazu napokanderea. Benetan, napokanderea naiz? Bai. Ne badu. Ne badu. Eta napokander. Napokander, mujita. Napokander eta napokandere. Pitzuan, galdetu gure entzulei... Botatzea. Garran duzuz dela Ibarren nola... Gatxizena. Gatxisen bat... Mirenentzako gatxisena bidaltzea. Urrengo aste edo hilabeterako izango ditu erantzun. Hashtag gatxisen. Osea, vale, ya está. Gatxisen. Vale, venga, onartzen dut gatxisena. Nere aitzak, de hecho, intzeban liburu bat, Eibarko gatxisenak. Ah, bai, Osea, que... Posik egongo da. Osea, idazlea da zure aitza. Bai. Zure aitza. Gatxiz. Vale. La pixka doministuko egitea bezala da. Gatxiz. Gatxiz! Bueno. Zer gartzen duen? Miren. Ni. Zein zen txikitan bazen nuen beldurrik haundiena? Zerri nion beldur? Zerri zen nion beldurra, o... Zerri o norri, o... ¡Guau! ¡Qué fuerte! Akordatzen naiz... Jo, eski historia oso luzia da. Bota! Baina, behin gu eskarai Errioxan juten ginean, txikitan, eta... Behin... Bueno, beitu, historia da, junintzala, asarrealdi baten junintzan nere gelara, negar baten, eta junintzan gelara eta barrutik itxineban atia. Sekan klik bat, ez? Pestillua. Eta itxineban, eta... Igual, ibarren klik da, zakit. Klik bat, tira, hostia. Eta, bueno, kontua da lokartu inintzan. Oian, oza, junitzan negar baten, eta lo geratu nintzen. Zina esageratzek eta porra tanto, orduan. Segurazki, esan da izango enbesterako, euskal txorrada emat izango zen. Eta lokartu nintzen. Eta esnatu nintzen, eta kontatu ziaten, mire, ez da izu pasan, geratu zea, eta deitu behar esan diogu atea zabaltzeko harin, bueno, atea zabaltzeko harin. Zerrajeruari. Zerrajeruari ditxu behar esan detzau, zuetaratzeko, ez da izu behar, eta nik, eta justo karnavala zian. Eta eskarain karnabala, eta zoan gizon bat, disfrazauta, hola peluka batekin, eta nik dakar rekuerdu, hola oso toskua, eta ez da gizu, eta
hori da zerrajerua, miren, hori da zerrajerua. Eta mirenek sinistu zeban, aurra zala zerrajerua, bildur bat emotez estan, eta ordutik aurrera, zehose pasatzen bakoitzea esaten ezten, zerrajerua deitzuko zau, kusu. Ta neri gizonaren, izango zen, gure adineko mutil bat, segurazki, ez? Baina nik gizon zarraren irudizatortze jatan beti. Bai, horrerik, betxu, ontsa akordau naiz. Eta, miren, akordatzen zera, eta gero, ite zuten gurasen, eta nik, grazia puta egezian iten horrek. Horrein ezan beldurra. Ostia, zer flashback. Zerrajero bai beldurra, zu. Jo, hautsen zera zerbezak, ataratzetzu hemen, psikoterapia da, asuntua, ez? Badago movida toda la familia de... Bai, tus antepasados te duelen. Zain gaitzen hau nolako... Bai, árbol genealogikoan asuntua, ez? Bai, zure... Txumo, nahi badai beldurra horrek. Bai, horri netzan... Boi, ama, que fuerte. Ari netzan beldurranik. Nik zu artifizialei. Nor galdetu dizu zuri? Ez, bai, no, ataia. Erantzutan dugu, hau da libre albedrío. Su artificialei, hostia. Lehenago... Betzien bezion, hostia, zu, me cago, tío. Eta nire gurasoak enpeinatu, guazen ikuste da zuak. Jo. Eta zu, bueno, montai baikian bada bai. Kriston beldurra, kristona. Bai, Sako. Bizitzan gehien izan. Zaratari? Hori da, zaratari. Uste nuen erortzen zirela gainera. Neri inoiz jauzi jata agarren bat. Hola, agai. Zutagarren bat. Zutagarren bat. Wow. Zaio nintzen bai. Eibarko irian. Zuna ez dut erantzun edo, bai. Es que, claro, gatxisek arrazoia du, hautsontzik honek egiten du terapia antzeko bat, eta ni behar nion beldurra, baina lehenago Josebak komentatu duen beldur on hori bezala, beldurra baina roi hona matizun beldurra. Zien, etzien marrazki biztiuna, baina zien monigote batzuk, ziela poti-poti, horretzen zaete? Oi, poti-poti. Poti-poti, eta ematen zuten goizetan. Suena, Estola joan antzinetik. Los aurones. Los aurones izango zen. Poti-poti zen bitxo raro bat, bihurtzen zitula gaiztuak frututan. Hola, bota egiten zula, hola, bota, raio batzuk, hola, eta bihurtzen zuten frututan, zaz. Hori hago guai, ez? Bai, pero nire ematen zean beldurra, tio. Pero beldur ona, baina ematen zuen beldurra, poti-potik. Richard horrek beste ez, baina. Richard edo horrek beste ez. Gaiz hori ditzen, piti-piti. Joni Biguteri bizala, oie bilatotxu eta unistan YouTubeen, porque ematen zaten beldur, onori... Eta orain zetxazio ematen zizun? Iguala. Iguala, orain bai. Eta ikusi ditut, baino, gero, gehiena saiatu nezena bilatzen, izan da, ETB-en botatzen zuten bat, baina... Autobus magikoa. Zen produkzio bat ETB-kina. Larogeiko markada. Bai hori xe? Ez que está Barraskil Box. Eta ez dut inoiz arrautu. Baina ni horretzen naiz, beldurrik handina ematen ziana, dela, marraskilo bat horre bigotekin, eta gero kantatzen zutela, zapatarie. Kanta horrek ematen zian beldurra, eta guandikan ematen zian beldurra, eta zaiatu nez bilatzen. Ez dut arrautu, mio da, zapatarie. Eta los Fragel? Eta, pero no hacen los monstruos. Bai, pero no hacen monstruoak hor. Fragel Rock. Dena Fragel Rock. Eta no hacen Frageleko gaiztuak. Ziran, gizakia ziran, eurak. Bai, pero gero segon hor en el fondo. Segon en el fondo la caca, o sabor. Bai, zaborra edo. Esan arbola bat, edo, ez dakit esan. Ez, baina baziren trolantzeko batzuk baitare. Ez? Igual bai. Bai, gizakiak bai matuzten beldurra eta txakurrak eta segon txakurrak. Hola, nimutze zian. Lula gutxuko zuen nun. Buah, kristona zan hor. David el nomo eta la. Goñain ikusten. Pero ez da berdina. Osa, etzen... Zu batzen garai hartako sentsazioa, ez da orain ikusten zuta. Superkutre. Ez da ikusi behar berriro, de hecho. Ni, de hecho, Dragoi Bola zintzan ikusten hasieratik, kriston kariñoan etzan. Dragoi Bola jarraitzen izaten guai, Bai, baina kontua, bitxu, haurtzaroa, ez? Eta Dragoi Bolak
Goku txikia sanian eta hor esotzen da bela Krillin guztia, eta Krillin eta peña Ulon. guztia, eta bera hor bizidara tope salvaje, eta nekazen lehenko kapitulekin kriston kariñoa hor, ze polita, hola, mistika guztia. Eta gero ikusi nintu berriro, eta rasional ikusten duzu, en plan, nahi dozu berdina izatea, baina ez da. Ez da ikusi bihar batzuetan, Bai, egia da. Bai, egia da hori da. Doraemon, eskatan gustatzen ezer, Doraemon. Artu digu pixkat handiagoa da. Eski dena gea gaina berdintxua, uste dutez, generazio... Ba, pitxuan ez dik. Ni naiz pixko gaztekoa. Zutanir berdinak gara gu. Eta miren? Ni ez. Zu noizkoa zera? Ez zer. Ni 86koa. Hala, bai? Bai. Por gazte. Bueno, urrengo galdera. Ez que liatzen gara. That my shit is deep-seated. Baby says the endless waiting lowers her self-esteem. I try again for a sea lion kiss. Baby shifts her mouth. Bueno, guazen aurrera, llegara liatzen. URG, ez que justo marrazkita solasin, ze marrazki bizidunetara zinen engantxatua? Zintara ez. Zintzen bat ikasolatik bueltan iristen zinen etxeratua hostia eta ikusi nahi zen una. Bazegon bat, bertze bat, ez dakit ze katin ematen zuten euskeraz berderaz, bino zen, eta gero solastu izan du jendikin, zen muñeko arroz hori bat, erraten zuten zela zakur bat, okatu bat, eta jaten zitun gurpila. Jaten zitun gurpilak, eta elikatzen zuten gurpilak ematen. Horitzen zara? Ni me suena, ni ez. Ez. Zeo zer, baina ez dakit kokatzen asuntua. Locura absoluta jaten zitun gurpilak, doai. Ez eraten duku tenik bat, superdidaktiko. Eta galetxo jende guziri eta inorrez da horretzen, baina ustez egurdita motatzen zutela. Nire guatzen. Hori, eta gero bertze bat, zela ate batena Alfred Jotakoa. Ai, me suena, me quiere sonar. Zela marrazkiri kabroinak egiten ziren italiano batzuk, italianok eta japonesak elgartzen zirenikan, egiten zituzten gauza deprimentenak. Eta... Jotakoa. Bai, Alfred Jotakoak hori zen hori... Ate bat. Zena ate bat, ikusten zela nola, zen oso deprimente zen. Zen oso deprimentea. Esplikatzeko zaila. Bai. Sator batek adoptatzen zuen, bizitzen sator batekin, atea, bazeuden, naziak bere gelan, alemanak. Nazi. Bazegon bele bat nazia, baina egitan, eta agertzen zela gero. Bere esbastikak intaren hor? Haunditan, bazun esbastika beliak, eta... Hostiatu. Bai. Bino, zen egurtitan botatzen zuten hori, eta gero, bartzinen joan eskolara, kriston bajonakin pensatzen, ai, Alfred. Ni banun Alfred Jotakoaken bixera bat. Bai. Normal, Alfred. Egurita monen bazen, ni negon jakela, no? Ni nahi zoritzen. Jaten zinen bajón, eskolara doble bajón. Gero zeuden Gero etzinen konzentratzen. Espainol katetan bai bazeuden batzukola guaiz, guaiz. Ranma, gortzari ranmataz. Uretan sartzen zanean neska bihurtzen zan, eta ez? Ranma, zan super rarua japonesa. Eta ze txapazen futbolan hori? Oliver Imenyi. Kiston txapasama, mitiko gol bat sartzeko horre... Post kapitulo. Azken jugadak. Zirela, futbolzereiak zirela, mendi batzuk ezela, Baina kantua da dakigu, ez? Bai. Vale, ez du kantauko, baina dakigu. Kuba genuen joraz bat, lagun batek eta zen, batek erratzen zuen, eta bertzeak. Txandak ahora. Ostia, jolasa, ez zite jolasten txikitan Kasioekin futbolera? Bai. Zentesimekin, eunekoekin, zero zela gol, gero posten, falta... Bai. Ostia, klasean asako, eta gaitin ditun ligak eta hola. Hori txego bat egin zola. Egia da.
Bueno, sí, bai. Basegon jolasa, bai. Mutilek itxasen duten gehiago hori. Bueno, eta neskek ere, bai. Nik egiten egon Ni liga bat bai, gure egiten klasean. baina neskekin ez ban itxe mutilekin Gure klasean ginen 35, togatzen naiz. Axular lizeoan. Eta egiten genuen liga, eta egiten genitun. Ke guai. Eta klasea bitartean, tipua, oza, horiek klasea ematen txapa, Eta zue futbolera jolasten. Ze goza, ze imaginazioa, ze... Ze asperdura. Ze gutxi behar genuen. Bai. Osea. Zeu zein biazan, osea, nahi hau zen un kasio batekin jolastu futbolera. Entzutea baino... Bueno, bai, Gipuzkoa... Zer? Erroldan. Jolasiko benako la... Barkatu? Ai, bueno. Bueno, guazen aurrera. Given that I live like I'm alive, no reason should I stay the same. New season, new change. So does anyone know what time it is? Or should I be what you want me to be today? Still answer my question though. Does anyone know what time it is? Does anyone know what time it is? Or should I say what you want me to say today? Every woman do her thing. Bueno, nahi dute kanta bat eskatu, eskatzea. Pitxua, ari dira Twitterretik. Twitterretik ari dira eskatzen kanta abestiak bat. eskatzen, bai. Bial dute hashtag hautsontzik kanta Hoi da. barra baja. Bai, eta Amaiak Nungoa? lesakatik @lesakamaia. Lesakamaia. Erran digu, jartzeko kanta baziren bitxerri, pin eta pun. Bitxerri kurrin. Buiztana harin, hoixe. Kanta hori. Nagoa, mengo burtidetako kanta. Hemen norbaiteko badakia bestia? Bai. Baziren bitxerri, pin eta pun. Bitxerri kurrin, buiztana. Baina ez da beste ez dute, ez da eskatu behar. Bueno, minon, jartzen badu tekniko jaunak abestia, hobe? Here I go again. I'm relentless. What else should be expected? What am I supposed to do? Hortxe, Take a bone. Well, you can celebrate anything you want. Yes, you can celebrate anything you want. Oh, do a road hop. Well, you can penetrate any place you go. Yes, you can penetrate any place you go. I told you so. All I want is you. Everything has got to be just like you want it to. Because Hortxe genuen Britania hundiatik... Beñardo etorri zaigu momentu eta joan da berriz ere. Erarte. Bai, eta... bueno, guazen pixkat ja ritmo gehiago sartzea, aigara liatzen bastante gaur, Miren, Orain azten... baina eta horretik egiten altzen nuen 2 orduko digestioa. 9. Inoiz ere ez, osea, Ez, ez, osea, ez? nahikoa da, osea, 2 orduko Hori da mito urbano bat ikuste, da gezurra, Ez dakit, nik uste gurasoen sobreprotekzioaren ondorioa dela, asunto hori, tio. Bazkatzen bat zenun irutan. Ai, nere umia ez da diaito piscina municipalian daola petauta eta bost sokorrista, osea.
Zuri ume ez daitoko, lasai. Nor markatzen zituen ordu horiek? Ja, ez dakit, hori benetan, hori da, zientifikoki Ministro de probatuta Salud dago. diabete, o... OMS. OMSek? Organización Mundial de Salud, eraten zuen, 2 ordu. Ba- Bazkatzen bat zuen irutan... Zen putada, ba. Hostia. Guk asmatu genuen truko bat, hori ekiteko. Zela Aldatu ordua. Piztinan jan. Ateli gabe jan. Piztina barruan. Uretan. Baina izan genitun arazoak. Oso ona. Omsekin eta... Omsekin. mundu guzia izan genitun arazoak izan genitun. Ni orain konturatu naiz, botatzen dut faltan haurtzarotik gauza bat. Era, arauak sortzeko gaitasun hori super guaia. Raten zizuten zerbait da, zu beti aldiz bat gehiago. Edo txutxurupe, edolako... Bai, edo partxiseko arauak... Alturitas. Alturitas, Baina horrek ez du balio, baina horrek bai. Eta gero bat zegoen kontra arau bat segitu handa. Bai. Zure arabera onartu edo ez. Beti zegoan hor konfliktuan plan, Ba, zen la mayoría, vale, más siguen ahora en el bando guay. Claro, horre... Erraldoiak Erraldoiak hauintza zeban. Diadema imperial. Bueno, edo baloiaren jabea balima zinen. Baita. El puto amo. Aldo jolastu zure baloiakin. Bai, zinen. Zu portero ez, dane baloia. Hori itxera. Ata, Eibarren bazegon mata-mata. Hostias! Hori zen, haze beldurra ematen zuen jokorrek. Donosti nintzen mata bat, zen zumba. Zera. Bai, da. Ia, refreskau memorixia. Pues baloi batekin alik eta hostia gehien, eta iten bazen un zerbait gaizki paredon. Bai. Baina... beste behin mutila gehiago lastez niaten horretara zorionez, bitxu horretan... Eta hemen ari zerratan zenuten, bote puia. Bote puia bai. Pote. Pote. Bote pronto. Bote pronto, nola ez dakit. Joni. Bigut. Izan altzen nuen apaizen batekin erlaziorik? Bai. Ostia, bai. Ui. Ez, errandut bai, agitz ez tobion. Epaitegi batean nahi zu erran? Ez. Mio erlazio, baina nik apaizak estimatzeitu de xente. De hecho, ikastolako irakasle favorituak ziren erlijiokoa eta musikakoa duari gabe. A ber, bien, erlazioa erraten entenean? Bai, ulertu dut berando. Ez dut ikasi eskola religiosetan. Ikastolako erlijioko irakaslea zen idolo bat. Jo, zen aski jator, eta portatzen nien gaizki berekin, portatzen nien abiz gaizki. A ber, barkatu, aklarazio bat. Erlijioan ibiltzen zinaten zuek? Bai, baina ematen zizkigun euskarako klasiak prestatzeko ega. Bai, aitzakia merkeak esan edot. Benetan? Benetan. Euskal gurasoak eramaten zintuzten... Baita, nik egin du komunioa, Hori oso orokorra da. Momentu hortan, gaur egun... Ez euan orduan? Ikastola batean erlijio ematea. Ez dut inork etzulako eskatzen zela. Ja, zer, alternatiba? Vale, ondo. Igual ez nahi zen giroitzen. Ni naio konula egon apezakin egiten genuen mierda egin baino. Hori ere egia da. Ze hori da beste, ez? Lehen esan dugun asperdura, etika. Etika bat esan nuen. Etika. Etxeko lanak iten, gainera, edo... Bai. Gote ginen segadak iten bi. Zer da hori? Segadako la lurrera bota... Hori be mutien gauzak, tío. Taklin. Nik zeatik nahi zean mutia, tío. Ordu bat. Pasauko neman, tío. Ordu bete. Hola. Eziketa. Claro, gero erlijiokoek egia da, eukitzen duten enbidia etikan beti aprobatzen dago nulako. Baina erlijioa nola penkatu daiteke ba, ez baita, Ose, eraten takoak dala, hostia. Edo ez bazen un komunioa egiten, edo... Ja, komunioa ingabe, hor bataiatu gabe eta erlijioa. Ja. Kurioso. Jaun hartzea. Bueno. Hartu. Aurrea, aitzinera. Joseba. Joseba, zein zenun merendurik gustokoena? Buah! Hori bai, merienda ziren... Etorri Kriston Flasha, papatean. Beraz, nik uste dut izan dela... Joni Biguden sugestioaren erruz. Zein zen ba? Mantequilla eta kolakao. Eta azukrea. Eta azukrea ere bai. Azukrea ez. Baita.
Ke ba? Eta txokolate eta gazna. Eta txokolate eta chorizo. Txokolate eta chorizo. Bai. Edo nocilla eta chorizo. Bueno, eta bimbos de chorizo eta nocilla mítico. Ez que nintzen vegetariano txikitan. Eta egon ginen pensatzen, oiek, errantzuna mantilla kolakao, txokolate chorizo, nocilla, eta gehigarrikin, ez? Oiei hartzeko, digo nintzen garai batin pensatzen katakunpatzeko. Karta bat. De pinchos. Pincho pote. Eta igual triunfatuko zuten. Pincho. Seguru. Hostia, pues... Retrospective. Ez duten txikitan inventatzen baitare edariak eta txikitan jolasten, en plan dana nastu eta ia nork eraten duen. Eta gero kongelagailuan sartu. Eta... Zen klasiko bat ere, osea, sandwicha, chorizo sandwicha edo untatu Coca-Colan eta olako. Ni ez ditzen nahi estremo, Bai, barkatu, horren arira, arginek zestoatik idatzi gaitu. Argine. Zestoatik. Balneariotik. Zona ez nuklearra, zestoa. Bere merendu gustokoena zen, bolsatako patatak, Coca-Colan eta kasen guztiak. Hori mitikoa da. Hori bai gabe sortu zen, hori zenean Coca-Cola maiera nastu zen patatekin, eta hori... Eta segi idazten, eskerrek asko idazteatik. Ba. Gora zestua, tio. Gora... Ba, arira, URG. Arira. Fanta edo kas? Kas. Alternativa. Bai, alternativa. Naranja. Baina, eta ez bali badago kas naranja, Fanta limon. Elantzeko. Ja, gero Schweppes zen el tercero discordia, horre. Schweppes ya zen... Eta 2 litrokoa edo txikiagoa, osea... Hor, ne uste zegoen ere... Txikia? Ez, 2 litro. Etzako txikia. Jo, bani txikitan kas eta honetan Fanta, bera. Neri barkatu, baina 2 litroko... Ja boteiak litruak. Litruak indozu ezuek beran. Neri ja... Ja ez da txikitako. Refresko, ez. 2 litrotara pasatzen gara momentutik, ja litruak etortze gataz burura. Bukatu da, ja hor ardoa sartzen da, hor beste komponente batzuk. Ardoa, hain zuzen. The newspapers shout, a new style is growing, but it don't know if it's coming or going. There is fashion, there is fact, some is good, some is bad, and the joke is rather sad, that it's all just a little bit of history repeating. And I've seen it before. Lehiaketa. Sartuko gara lehiaketan beti badugu. Beti badugu lehiaketa, bueno, beti egiten dugu. Eta orduan hasiko gara. Ja, hola, bote prontuan. Oia, lehiaketaren sintonia. Baioni bigu, adibidez, hola. Ojo, 1952an, Mr. Potato jostailua sortu zen. Patata bat eta bertan sartzen ziren pieza batzuetaz osatuta zegoen. Honen arrakasta ikusita, kriston arrakasta izantzun, antzeko jostailu asko sortu ziren. Lau hauetako zein da egitazkoa, sortu zen jostailu egitazkoa. A, lau aukera daude, A, Pedro Pimiento, B, José Luis Morcilla, D, Dolores de Huevo, a la E, Yolander Chuletón. Oietako bat da egitazkoa. Bakit demora zibilkea nahiko larri, baina kontatu barute, etxando hostias. Ni banu, Mr. Potaton bersio bat, ez dut uste hauetako azenik, zenola patatantzeko bat... Mr. Patato. Ez, espetu. Lurrez betia eta hola, eta gauza zen, inbartzen nula erregatu, osea, ura bota eta hola, eta etentzitzaion higia atera, osea, belarra... Akordatzen ez horrekin. Bai, ez? Eta nola izan azun? Ez dakit, baina akordatzen naiz. Zintzena? Pedro Pimiento? Igual.
Igual etzen berdina baino. Baina horrek aurpegi xasekan. Bai, aurpegi claro. xasekan, eta zuk ematzen duen nia egin. Guriestatzen zendun nian, astegako nulia. Urrege, bai, berdi gutu Zen una maravilla, Nulia lasan, akordatzen ez ni horrekin. Bai, be good. Bueno, orduan erantzuna, Pedro Pimiento. Bai. Sentitzen dut, Joni, baina bai, Pedro Pimiento da. Urrengo galdera, URG adibidez. Bai, Pedro Pimiento, pues, takit zertzen. Pues, piperro bat. URG, yo, jostailua. Yo. Yo jostailua Tailandiatik omen dator handikan. Zer esan nahi du yo hitzak, tailandieraz? A, nini. B, bueltan datorrena. D, Joan etorri. Ala E, porkuru altzara bidali eta bueltan buruan golpea. B. Joan etorri. Letra número B. B. Bai. Joan etorri da D. Da Joan etorri edo bueltan datorrena. Bueltan datorrena. Pues bai. Aupa! Nahiko erreixa, Gimme! Ha! Joseba? Bai. Ojo, galdera hau internazionala da, potentea. Interneten aurkitu dut. Bueno, internetek erraten du. Miley Cyrus. Miley Cyrus. Hannah Montana. Ez da. Bueno, miren entzako la galdera. Eman. Miren, interneten jartzen du Miley Cyrus, Hannah Montana, goizoko soietan esnatzen dela egunero. Zertarako? Ja, tío, zertarako, osea. Lau aukera dituzu. A? Posibilea galdetu du Joseba Balestenak. Ez que gu haitik ez gau era, ordoietan. Orduan, bueno, tipa hau jaio ez esnatzen da zeitan. Zertarako, A, Biblia irakurtzeko. B, bere zazpikatu jaten emateko. D, txorro morro piko taioke jolasteko. Ala, ojo, E, lotan izerditzen dituen galtzerdiak aldatzeko. A. Azkena, fijo. Ez? Badu logika, Ez. Ba ez. Hori edo katuena, tio. A. Pentsatzen da makiatzeko edo lakoren bat izango zala. Baina ez duzu esan. Bera gratu, azuk, katuak. Ni katuak. Ba, da Biblia irakurtzeko da, hombre. Bueno. Religioso, da tipa. An alternative view. Danetik egon bia da mundu hontan. Eta orain bai, Joseba, zuretzat galdera, jak eta Miley Cyrus zenun ezagutzen. Son Goku bai, ez? Ezagutzen zenun. Pertsonalki ez. Ba, Son Gokuren saia izena, jatorrizkoa Katxalot omen zen. Katxalot. Kaiaroto jaboniraz. Zer esan... Arikatuko zaimazte. Oida. Doita ximazte. Oizarra, ibartarra. Bai. Hai. Jata. Orduan, zer esan nahi du Katxalot, Kaiaroto japoniraz? Zer esan nahi du? A, azenarioa. B, indar garbi. Indar garbi. D, aia matxo ez dutazi nahi. Ala, E, aurpegi berdina jartzen deta serre eta pozkin nagoenean. Tom Cruise bezala. Tom Hanks. Tom markatu hori da. Hori nahi zuen erran, hijo. Aukeratuko nuke azkena, baina ez da hori. Venga, pentsatu. A, nola zen? Azenarioa. A. Zenarioa. Ba, sentitzen dut, tio. Mian, bai, azenarioa. Ingleset karot, edo karrot, eta orduan hortikan dator kaiarot. Benetan? Bai, Wikipedia. Titania's Kira. Money talks, you little pussy.
let your politically correct pals know. But I think you're a dick also. Bai. Orain egin dezakagu oso Gokuri buruz monografiko bat ere bai, porque basta egin dugu ere bai. Ba, hau xea zen, ez dago. Bai, zera! Bai, egon gaitezkola hitz egiten ja. Edo galtzen dugu beste gai bat, eta... Igual interneten badago zerbait hola, ez dago. Nola ez? Arartekoa? Bat bi. Ez ba, hauzen. Ni uste egin dugula rekorra gaurko saioan, luzen egin dugula uste dut. Hortxe. Ba, igual rekorra hausteko momentua iritsi da, Du pres gaude, Ez egin izakona saio hau bukatu eta gero beste bat grabatu nahi duzu. Ados. Guazen. Orduan... Guazen, bano, hemendi. Ze moduz... Ba, benetan, ze esango du panik. Ni ez naiz enteratu. Ni eres... Bueno, hautsontzi eta arnoa edo itxubiako tasun batzuetan. Bai, aurkoa bai, aldatu dugu aurkoan izena. Bueno, zerbezak ere badire, eh? Bai, bueno, bai, mai gainean bai. Besteak beste. Eta pipas de calabaza, eta espetek... Bodegon. Ez, igual asizate berandu mozkortzen edo gogoratzen txikiteko gozak. Mozkortu, guk ez dugu eraten, ez erretzen, ez ezer, guri ez begiratu. Baina, bueno, bai, pasatzen da, berotze zara berandu. Eta beste aia, ordurako, ostua. Josua? Ados. Zeni pasatzen zait beti. Neben zuen poliziaren batekin, zuen urrengo kontzerturen bat, zerbait? Ni badut disko bat, salgai. Salgei. Eta hori... Disko... Eta hora promozionatu. Disko berria atera du. Erosi favorez, eske ez du duro bat. Kopiak egiteko behar dut zuen laguntza. Ez que guk ez da dako. Ja, baina Ez naiz ari zuekin, ari nahi zentzulekin. Entzulego aberats horri. Zestoa eta Iruña. Eguzkine, Pellan, Bertzia, zestoakoa... Utzi saio hau entzuteaz eta segi elkarrera duen baitera erostea. Ez elkarrera ez, josebalenebar.com. .com. Elkar ez, oza, elkar ez. Jo, beste herriki batek elkarrekin atea du, haizu horretu. Nork? Bai, barkatu. Eta, miren, ze proiektutan zabiltza? Ni proiektuak, bueno, ointxe urrengo faktura pagatzia, eta... Ama izatea, beti hor, presente. Hori proiektu bat, benetan, ez dara inoiz astu behar. Ez, hor dago. Eta... Bai, eta hau ze adoptibo izango da, Belenoir, izango da nire umeen, zenik binak aurriko ditut. Bikiak. Bizak. Anai adoptiboa, hermanastro. Ez, umeen aita izango zara zu. Aitarrastro. Aitarrastro. Hori da nire proiektu entxe, bai, gogoan dudana. Umeak euki, eskondu, lehenengo eskondu barkatu. Gero etxea erosi. Hipotekatu, ez erosi da, ez hipotekatu, eta hori, eta umeak euki, eta zorion txubizi. Bueno, nire helburua super serio da Petrixenea osorik erostia. Animo. Eta nola nahiko ametsa, Bertze izaki hortara, guain. Bueno, urrege eta jone bigu, ze? Agur. Bai, nik beti erratu gauza berdina. Gonbidatuak bikain egon diren enean, berriz ere gonbidatu beharko genituzke beste saio batera. Gaur erramau bertze gauza, gonbidatuak berriz gonbidatzeaz aparte, nik ingo nun berriz gai hau jorratu. Utzitugu pila bat, gai honek ematen du... Agitzon gehin txauriana, gauiaren aukeraketen. Pues ez, pentsatu. Gara sebas tu, conejito de la suertez. Ez gara, es que badugu bertze ordu terdirako... Egiarren, ez espresatu asko negalako con resakon en Las Vegas oa indiko. Ze ibilizara, gaizto? Baste burro bizara. Zimikoka. Baina, bueno, bertze saio bikain bat, ez? Bueno, bikain, bai. Bikain. Urrege? Horain marabarun ere hueltan bazoa zela. Bira, nik justo izan da.
San Sebastianeko, jesuitinas de San Sebastianeko, 6-7 urteko ahorretaz. Izan dituzu? Bai, despeditu, eta honat etorri ahorretaz solaster. Orduan etornez pixko, etornaiz... Jesuitina, jo, guainen pike horiekin, Bazen duten? Bai, un pike horiekin. Bueno, hor utziko dugu. Orduan etornez pixko bat... Jesuitizau. Jesuitizau. Evangelizau. Lortu. Eta gainera... Jesuita. Vale, ya está. Pues ya está, pues gabe, mila esker pitxuan, zure interneteko mila esker bi teknikoei. Hola, teknikariak. Eskaruta. Eta beste urrengo arte, urrengoan, igual jarraitzen dugu orain kalabatzen, eta gaia beraiek. Bueno, pues musu bat. Aio. Chanto neve vão dar sempre com vos olhar bela. Chanto neve vão mes amis vão dar. Guarde qualquer vá, a mim tudo tudo sabe. Você somente voa, quem me chama bom. Cante guarde qualquer vá. Eta azken momentuko olako... Oroz, irekia dago. Improvisazioa. Ez, ardoan faltan, Mirenek abestu nahi du eta Josuak gitarra jo. Nik nahiago eta abestu. Kompromisoagatik da. Erina, al revés. Josu gitarra tenik abestu. Vale. Inorki ez dizu esan ekartzeko zerrez, baina, bueno. Ibai, Jaketa ekarri dezuen. DJ Bouchek. Jaketa ekarri dezuen, orain dikan badaude, badago espetek, badago ardua, badago zerbeza, orain dikan. Badago kristono egipuzka, hori bai. Eskerrik asko. Vale. Eta... Claro, Joni ari dena erraten, claro... Nor joko du zer? Bueno, Mirene joko du. Hortxe. Eta iso hartu, bien... Badula efekto guapo bat. Eta ze abesti, hola improvisatu bat ez du? Eo txikitako kanta bat, igual, jo bat ez du? Salga jarri egero abestia. Let's go to the zoo. Let's go to the zoo. Plasta. Napokan bat? Zein. Kea? Ez, que ez. Ke ba. Egun dena. Ez da. Nik letra bakiten bat. Vale, a ver. Bueno, igual guzkin llego norben nahi du hortxe. Ez dakit, eski ez da izabitzen letra. Karo, barduan josuk. Bai, musikaria dira bideak, Esto pari me Vale, igual izan da boka txankla bat izan daiz. Ai, inoiz ez du lortuko ni gitarristia esatia, beti kantantia. Josu, kantatu. Ez? No way. A mi kantatu. Ba, ez. Venga, jo. Nik zei dukotu. Igual egiten du... Igual bai, venga. Crowdfundinga bultzat... bakizio. Vale.
Nik ere kantatu pixkot, ez? Bale, bigutek hartzea zui mikroa. Ez, hortikan. Bai, en plan rollo superstar. Bueno, dale, ez. Mikro hori. Bien. Ze pena. Irratia ez dela ikusten. Eskerrak. Super serio, eh? Hombre, super serio. beti bezala. Bai. Ez que ez da unai. Bai, txek, bai. Pizkot kentzia arroi bat programari. Noziorik ez, energia, plazer ur, oinaztuak zeharkatuz, abiadura galdu, dastatu zoko denak, xurgatu miatu, daia barrenean zer dugun. Galaxien isla gorri mori, distantzian urrunduz, uinak doinu kosmiko, atmosfera ukituz. Stalkirik gabe aragiak, arima askeak espazioan, dantzaro basatiak, joi bat argi urtean, galaxien isla gorri more, distantzian urrunduz, uinak doinu kosmiko, atmosfera ukituz.
Apa, equipo. Chanto never wrong, I said the covers all I read. Chanto never wrong, is a neither wrong down. Beste joko? Tekniko, beste joko? Ozen gontera, tío. Vale. Ni más barrio ganado, o sea, es que te importa ya ser. Orduan ikatu Arno Travis. Bueno, hori... No juegues con la bebida, Eran. Hori jodu bia. Se beste bat olan primizia. Hori da. Joder. Joder. Hori, Abestuko duzu gogorra zako. Super nauzu. Ez? Bai. Asako, ni abestekotan asako. Vale. Osea, Hori nahi duzu. Zuko aquí matxia, no es una. Venga. Un ahots oikoa baina. Pillo bat, como están, estamos hoy. Izan ninduzun eta beti super nauzu irrikide lagun malkota izerdiz egun sentiz egun senti ziklon tempesta ta iluntze berriz nauzu eta beti super nauzu zerua atzez berriz dezazunuki sorbaldatinko jauzi guzien euskarri Ilargira bideko arts eta zubi super nauzu Izanen nauzu eta beti super nauzu erredure zarro orbanak uztarri
azal bakoitzagatik lertzeke den zar bakoitzagatik Maire! Ni ya ez dut filtrorik, osea, ya... Ni bestio, osea... Ya, vale. Jori, nik atoko dut. Grabatu duzu Beñardon saioa? Ukiko dugut. Beñardon saioa grabatu dago? Beñardon saioa. Errastoen bila grabatu, Galdetu produktoriari, bera dakiz kantana. Afinazioak ez du importa. Gure produktorea Ibai Gogorta izan zen, tio. Berak ez du nahi izatea baina. Nik ez dut ezagutzen tipo hori. Nik ere ez, baina, bueno, jatorra omen da, omen. Dena zen ilun ez din argirik Nine argirik aurkitu inon
zaitzala entzua kontrola amarrontatik aterako zara esan ozen zure hitzak da zure hitzak da ez da ez Hau egon gara bi aste saiatzen. Bueno, bukatzeko gai hongo bate ondo jontzea. Hau ez da grabatu, ez da grabatu. Lakizu? Baina, segiria bera torriko da kantu honekin. Venga, bat de superfarra. Rollo... Bollo. Bollo. Ese que dices, zure bat, nik kantauko, nik kantauko, zu kantau, oza, zu jo. Zuak Oza, zu. Dakizkizu neriak, zu? Zuriak, venga, itxu edo joka kantauko supergustora. Ez, itxu ez, vale. Erran dugu superfarra, Ja, vale, superfarra. Superfarra. Bai. A ber, guazen publikoari eskatzera, zaduz? Twitterren zer dio zalegoak? Twitterren jendia gonga gozatzen. Baiz egu wifia. Bueno, azken bat, ja... Borrokanen bat edo. Bueno, baina borrokanen bat, oza. Edo, beratarren bat. Harry Potter. Betxin bat edo. Eso. Hori da noak egu. Hori? Batzuek. Es que ezak... Bueno, chico. Ez afinazioa da. Bertze bat, ez dela. Hori? Ez dakit. A ver. Gasteizeko terraza hortan atriz, guai. Joder. Claro, goizeko 11 hor. Vale, Ixo Bertzeka axa Hau komeri eskaxa Gerraren trumoi kaxa Isten ez da erraxa
Basta solas dalkarri ez dinentzun. Egin dintzen Felixek. Kaixerna irrati librea, 102.8. Beep.